Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri Bigarren Kafera. Ostirala iritsi da. Badakit batzuk oraindik oporretan zaudetela, baina hedabideetan behintzat, ba ze nolako astea izan dugun. Gai ugariren jarraipena egin behar izan dugu. Horietako bat nola ez Gernika artelanarena. Izan ere Espainiako gobernuak ezezkoa eman dio berriro Pablo Picassoren Gernika margolana Euskal Herrira ekartzeko eskaerari. Ez omen dago mugitzeko moduan. Gero landuko dugu ziur aski gaia sakonago, baina begira ze efemeride polita. 1987ko apirilaren 10ean, Picassoren Gernika artelana Gernikara eramateko eskatuz kateatu egin ziren Madrilen zenbait gernikar. Cason del Buen Retiro eraikinaren aurrean egin zuten. Orduan han baitzegoen artelana. Artemis bigarrena misioarekin ere zerura begira egon gara. Reid Wiseman, Victor Glover, Christina Koch eta Jeremy Hansen misioaren 6. egunean iritsi ziren ilargiaren alde ezkutura. Eta horrela, Apollo 13garrena misioaz geroztik, lurretik urrunen egon diren gizakiak bihurtu ziren. Ilargiaren eta lurraren irudi berriak eskaini dizkigute eta ingurunea dokumentatzeaz gain, etorkizuneko misioetarako oinarri izango diren behaketa zientifiko garrantzitsuak ere egin dituzte. Eguzki eklipse berezi bat ere ikusi zuten. Hala ere, Artemis bigarrenak oraindik aurrean duen erronka tekniko handiena lurraren atmosferan berriz sartzea izango da. Eta ondoren, San Diego partean itsasoan urartzea. Gaur gauean gertatuko da hori. Ikusmin handia sortuko du ziur, izan ere, NASAko zientzialariak esan duten bezala, ezin da esan misioa arrakastatsua dela astronautak etxera iristen diren arte. Non galtzen da Orion? Zure mapa galaktikoan dena prest dago agurra zalantza. Eta egia nabeak piztu dira. Ba, begira, honek ere badu lotura efemerideekin. Gaurko egunez, 1918an jaio zen Alba Dora Nina Schreiber, Argentinako lehenengotariko astronomoa. 1935ean La Platako Unibertsitate Nazionaleko Behatoki Astronomikoan sortu zen astronomia zientzien goi eskolako lehen taldean izena eman zuten 25 pertsonetako bat izan zen. 1942ko apirilean aurkeztu zuen tesia, Observaciones fotográficas de Ceres. Ceresen argazki behaketak izenekoa. Lan horretan, Ceres planeta nanoaren posizioak ezarri zituen 15 argazki plaketan. Graduatu ostean, Sagmuller Brasher kamerarekin Magallaesen hodeien argazkiak ateratzen aritu zen, nova eta izar aldakorrak bilatzeko. Lan honekin 1943an zehar 149 aldagai aurkitu ziren Magallaesen hodei txikian. Lan ugari egin zituen teleskopio astrografikoarekin eta irakasle gisa ere aritu zen. Izarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai. Hauts hartatikan uste gabean noizbait gina den gu ernai. Uda gerturatzen ari denez, hiriburuetako festetako egitarauak ezagutzen bagoaz pixkanaka. Hori ere izan da aste hontako albiste bat, Gasteizko Andramari Zuriaren jaien harira, Alde Zaharreko Aihotz plazan egiten diren kontzertuak iragarri zituzten atzo Gasteizko udalak. La Txama, Olaia Intziarte, Pielete eta Sua izango dira protagonistak. Ba, musikariak ere aipatu behar ditugu. Gaur Kepa Junkeraren urtebetetze eguna da. Konpositore, ekoizle eta musikaria Bilbon jaio zen 1975ko apirilaren 10ean, eta haurtzaro eta gaztaroa Errekalde auzoan eman zituen. Antza denez, musikarekin izan zituen lehen harremanak aitonarengatik etorri zitzaizkion. Izan ere aitonak orduko erromerietan panderoarekin laguntzen zion alabari, Keparen amari, dantzatzen hasi zenean. Ordutik aurrera, Kepa Junkera batez ere modu autodidaktan hezi zen, eta musikaren munduan zehar bidaia luze bat hasi zuen euskal musikaririk internazionaletako bat izatera eraman zuen estilo propio bat sortuz. 1987an bere lehenengo diskoa argitaratu zuen, Infernuko hauspoa. Hurrengo urteetan hainbat disko argitaratu zituen, baina arrakasta komertziala eta nazioarteko aitortza ekarri zizkion lana 1998an iritsi zen Bilbao 0000, gaueko 12ak alegia, munduko soinuak ekarri zituen Madagaskartik Quebecera, Europa erdialdetik Afrikara, Galiziatik Irlandara, Portugaldik igarota. 2024an Athletic Bihotzez diskoa egin zuen futbol taldearen omenez. Euskal Herriko zein kanpoko hainbat abeslari eta musikari gonbidatu zituen Francis Diez, Alex Sardu, Aitor Gorosabel, Faltriqueira, Tejedor. Ondoren iritsi ziren Hiri, Etxea, Herria, Ultramarinos eta Coloniales eta Galiza diskoak. 2012an Ipar Haizea diskoa argitaratu zuen Euskadiko Orkestra Sinfonikoarekin. 2014an Trikitixaren historia txiki bat diskoa plazaratu zuen eta 2016an Maletak. Biak Sorginak talde gaztearen eta hainbat kolaboratzaileren laguntzarekin. 2018ko abenduan kontzertu baterako Bruselan zela iktus batek jo zuen eta ospitaleratua izan zen. Hainbat urtez eszenatokietatik kanpo egon da. Si escucho la trikitixa, casi nada puedo hacer. Al sentir ese sonido, me entran ganas de comer. Tema de gastronomía, y fíjate si es así. Baina beste musikari bat aipatu behar dugu, zorionak Iñaki Salvadorri, bera ere urtebetetzea ospatzen ariko da, eta tira, gipuzkoar musikagile, pianista, soinu jole, moldaketagile, eta ziurrenik izenik ospetsuenetarikoa Euskal Herriko jazzean bertan. 2020an Donostiako jazaldi saria eman zioten. Bere lehen agerpena jaialdi hartan 82an izan zen euskal taldeen lehiaketan bakarlari onenaren saria eskuratu zuenean. Eta 89an Jazz Entre Amigos Televisión Españolako programaren saria lortu zuen Exaeko Txano Dominguez eta Pir Waiborirekin Belodromoan emandako kontzertu batengatik. Bertan Dizzy Gillespie tronpetistaren aurretik jo zuen Big Bandarekin aritu zen. 20 urtetik gora eman zituen Mikel Laboarekin. Irakasle lanetan aritzen da, telesail eta pelikuletarako soinu bandak egin ditu, antzerkirako musika ere egin du, txalotzeko moduko musikaria da zalantzarik gabe. Eta guk, bai, zorionak Iñaki, eta guk nahi dugu Oihana entrevistatu gure saioan, eta nik badakit Iñaki ederki moldatzen dela euskeraz <laughs> eta gainera gure labankadaren bigarren denboraldian ere protagonistetako bat izan zen. Zer aurpegi hori, ghosting egin dizu? Ez, ghosting ez, erantzun dit, eta beti, bueno, hasieran euskerarekin bai, bueno, zalantzak zituen, orain ja konfiantza gehiago duela esango Bai, ederki Bai, eta animatuko dela, baina ez dugu topatu datarik oraindik. Tipo handia, oholtza barruan eta oholtzatik kanpo. Zorionak Iñaki Salvador. Ba, musikaz blai eginda gaudela, gaurko saioari hasiera duina emateko moduan gaude. Antzerki munduan murgilduko gara, Oihana Izarra hemen dagoela aprobetxatuta. <laughs> Gaur Pabiloi seiko Maite Gonzalezekin hitz egingo dugu eta baita Garazi Urkola aktorearekin ere. Aiora Mujika ere badator, duela ostiral batzuk atera zen BTSen disko berria, hainbeste jakin min sortu duen lana, eta Aiorak jakin beharreko guztia esango digu. Eta Gernika artelanaz ere hitz egingo dugu. Eta atzo Alex Aranburu garai izan zen itzulian, horren inguruan ere ariko gara eta saiatuko gara Ezkio Itxasoarrarekin ere tartetxo bat egiten. Ba entzuleok, apirilak 10 ditu gaur eta Goiuriren arabera asteartea da, baina esango nuke Goiuri, <laughs> Nahastu egin dela. Pixketxo bat, hola gurtauta gabiltzala. Baliteke, baliteke. Ostirala izango da ba. Ostirala Bai, ezta? Bai. Goiuri izen frogatu nahian ea adin egin duen. Ez, badakizu zer gertatu den, hona iritsi aurretik pertsona batek galdetu didala, Julen gaur irratira etortzekoa da, eta esan diot, bai, eta orduan pentsatu dut, Ah, asteartea da. asteartea Julen. <laughs> Gaur etorriko da, itzulia kontatzera, arratsaldeko 4:00tik 6:00, hementxe Naiz Irratian, baina orain kafearen txanda da. Bigarren kafea hartzeko unea, entzuleok. Apirilak 10 ditu gaur eta ostirala da, ongi etorri guztioi bigarren kafera. Naiz Irratian zarete. Zuekin entzuleok, Oihana Maritorena egin be, egunon. Egunon. Esan, aspaldiko, baina aste bat bakarrik pasa da. Hoxe. Bueno, bi. Karo, joan den astean ez ginen izan. Aste santuak ziren. Bai. Goiuri Zeizarandia, egunon. Egunon, barkatu ez, zuen une hau, une polita hau nik ez dut izorratu nahi, nahi baduzue, eh? Ui, Elkarrekin. jeloskor jarri da Bai, Goiuri. hala. Pixka bat, niri ez dizkidazue horrelakoak esaten eta. Ui, badugu kolaboratzaile bat ere, jeloskor dabilela nonbait behin ikusi zuelako besarka batzuk ematen genizkiola gonbidatu bati eta berari esan ben dizkiogu ematen. Gu beti besarkaden alde. Eta jeloskor jarri zen? Bai. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1160garrena du. Zenbaki polita da, 1160, gustoko dut. Apirilak 10, goizak 10:17 minutu, ia ia 18ra bidean dagoeneko, eta gu hiru hemen hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, Naiz Irratian zarete bai, bigarren kafean. Tira, hementxe gabiltza Fasioren martxa entzuten, Kepa Junkeraren eta Zentralo Folkeren arteko lana, Galiza lanetik, aukeratuko dugun. Aukeratu dugun kantua, eta bagoaz maite duten tartean murgiltzera. Oihana Maritorenagen beren aurpegia ikusita nik esango nuke Oihanak maite duta ez duela erabat esku artean. Oihana, denbora pixka bat irabazten lagunduko dizut. Eskerrik asko. Ze gure txatean ere badauzkagu hainbat mezu. Egunon gaztiak, dio Indiokerrek egunon kuadri, aupa Oihana, ongi etorri. Bueno, Eskerrik asko. Bai, ez da hainbeste pasa, baina asko bota zaitugu faltan, pentsa, eh? Zer moduz doaz zure aktore lanak? Ba, olatu aparrean, puri-purian. Zer esango dizuegu? Lan dixente ari zara egiten, Oihana? Bai, egia esan martxoa, bo, hilabete oparoa zalantza izan bat, obra bakarrarekin ari zara edo birekin? Ez, birekin. Birekin, ez da? Bai. Bat da Escape Room? Eta beste amak. Amak. Bai. Amak oraindik Bai, martxan da, gutxi eh? geratzen zaizkigu, nik uste dut ja azken aletxoak direla, baina bueno, oraindik baten bat badaukagu. Bueno, guk amak ikusi genuen, baina Bai, 2025eko urtarrilean estrenatu genuen, orduan hori da. urte eta piko, Inguru bai. horretan ikusi genuen? Ez pixka beranduago. Beranduago, esango Ze nuke. zu dagoeneko haurdun zinen. Bai. Bueno, urtarrilean ere haurdun nintzen. Ah, bai. Bueno, baina ja orduan nabarmen zinen. Nabarmen, Igual apirila maiatza izango zen, ez? Martxoa. Bai, igual, ez dakit, ez dut gogoan. Nire maite duta da diot hemendik ze ona Alex Aranbururen garaipena, gora Euskal Herriko txirrindulariak eta gora Ezkio! Hoixe baietz, gora Ezkio. Ta gora Iñigo eta Julen diot hemendik, oire bai. Ze ona Gasteizko jaiak badatoz, ta ez dut maite Olaia Intziarteri egin diotena, lotsagarria benetan, gure babes handia emakume musikariei. Ba bai, el correo hori boikot dio Gorkak. Hartuko dugu maite dutetan orain tartetxo bat honentzako. Akaso Olatz Salvadorren bideoa ere baliatuko dugu, nolabait uste dudalako ondo ordezkatzen duela denon sentsazioa, eta Olatz queen bat denez guretzat, ba, uste dut, bozeramaile lana ere emango diogula. Edita Brokosek egun on berriro hemen nago. Bueno, oso ondo, Edita, egunero nahi zaitugu hor, eh? Goiuri, ez da ikusten, bai, listo, bai, barka iguzue, hemen kable bat hola dantzan dabila eta. Justu dantza, hori da, justu dantzarako konektatu dugu irudia. Ez, esango nuke. 43,09 nota. Ah, oso ondo. Ta kordoi txikia hor mahai gainean ze ederra aurrekoan begiratu nun frenten, bai, hau, Tolosako lagun batek oparitu zidan, hemendik pasa zen da. Bea, hau ekarri zut. Eta egia esan oso polita da. Bai, da txillartegiren akordoiaren bertsio txikia, Goiuri. Oso polita da, bai. Bai. Hortxe, akordoia bere tokian utzita. Oihana, denbora eman dizut maite dutetan Ba, murgiltzeko? baneukan, ja, egia da bidean nentorrela ez nuela topatzen, baina gero askotan gertatzen zait sarrera egiten dugunean eta beti etortzen zaizkidala hola sentimendu ezberdinak. Eta bat neukan buruan, baina uste dut sarrera honekin egokiagoa dela bestea. Eta maite dut, ba oraintxe aipatu dute akordeoia. Zuk zer esaten duzu, akordeoia esku soinua nola esango zenuke, Iñigo? Nik soinua. Ah, soinua. Edo akordeoia. Edo akordeoia. Esku soinua ez dut hainbeste erabiltzen. Ez kuriosidadea, Elhuyarren begiratu dut badaezpada, ze batzutan zalantza izaten dute, zuzentzat ere hartzen ote diren denak, baina Kontua da, Euskal Herrian trikitixak izan duen indarrarekin eta akordoiak berak soinu handiak eta soinu txikiak hola, ezberdin izan ditugu, izan duten indarrarekin desberdintzeko modu oso azkar bat dela akordoia eta trikitixa. Berez soinu handia eta txikia. Trikitixa akordoi bat da. Bai. Bandoneoia akordoi bat den bezala hor, nolabait modelo ezberdinak sortzen joan dira, leku, sortzaile eta beharren arabera. Eta orduan denak dira akordeoiak. Baina bai, nik soinu jole sentitzen naiz. Bai. Kristoren soinu jole izan gabe ere, soinu jole sentitzen naiz, urte asko daramatzat soinua jotzen eta akordeoia eta soinua bi horiek erabiltzen. Ja, nik esku soinua erabiltzen nuen beti lehen. Bai. Bai? Entzun dut, eta igual inoiz erabiliko nuen, baina normalean nik, bai, zergatik. soinua emango dit, bai, o, nea akordoia hartzak, bai, igual akordoia gehiago, baina soinua ere, bai. Bai. Bueno, ba, nik pianoa eta esku soinua edo akordeoia jotzen ditut. Egia da nere lehen instrumentua esku soinua izan zala, oso txikitan hasi nintzelako, tekladunarekin eta ondoren botoirekora pasa nintzen. Eta duela gutxi pianoa etxean izan dut urtetan, egia da oso gutxi jotzen dudala, baina bueno, hor dago presente baina egia da esku soinua beti egon dela, ez, gordea, trastero batean, trastelekuan, ba, beti nagi gehiago ematen zidan, edo bueno, uste nuen, ba, ahaztuagoa neukala. Eta duela gutxi berriz ere etxera eraman dut, ba, bueno, ba, txikiari jotzeko, ze iruditzen zait musika hori asko gustatzen zaiola, eta berriz ere esku soinua hartu eta, ai, gustora sentitu naiz berarekin, egia da, ba, bueno, behatzak ez daudela lehen zeuden bezala, partitura asko ere, ba, bueno, kosta egiten zaizkit batzuk, baina berriz ere konektatzea instrumentuarekin polita iruditu zait, eta gainera aipatu ditugu, ba, Kepa Junkera, bueno, beste trikitixarekin eta jotzen zunez, eta Iñaki Salvadorrekin nik bere garaian dantza ikuskizun baten eskusoinua jo nuen, eta ez dakit iruditu zait oso lotura polita, dantza ikuskizun batean ere, ba, hori eskusoinua jotzen sartzea, gaur beraien urtebetetzea izatea, eta bueno, ba, Ba nire maite duta eskusoinuari edo, bueno, Nik bertan hau jotakoari. inoiz kontatuko zenidan, baino. Ja, behin esan Genekien. nizunean ez zenekiela esan zenidan, bai. Eta galdetu genizun orduan ere, baina botoiko akordea edo pianoko akordea jotzen Hasi duzu? nintzen pianokoarekin, baina gero goatzen argazkiak ditut, ni baino handiagoa zenean akordeoi hori. Eta gero pasa nintzen botoikora, bai. Eta gogoratzen dudan pieza izugarri gustatzen zitzaidana Astor Piazzollaren Libertango. Libertango jotzen zenuen, Bai. eh? Garai batean nik pianoa baino hobeto jotzen nuen. Ja, nire akordoi maisua agertu da hortxe. Begira, ahí ba. Ze momentu polita. <laughs> Begira. Bai. Bai. Hementxe ari ginen akordioaren inguruan hizketan eta agertu da Isitxo Larrañaga gure atarira. Zuk, Seinalea zen. Donostian bikondoarekin ikasi zenuen? Ez, nik, Zurriola Musika Eskolan egiten nuen, baina momentu batean egon nintzen, bai, kontserbatorian sartzeko probak egiteko, baina orduntxe telebista sartu zen ere bizitzan eta uste dut planak aldatu egin zirela Ba, Libertango aipatu duzula, Iñaki Dieguezek badu trio formatoan Libertangoren bertsio hau. Esker. Ez dugu inoiz tango bat dantzatu, Oihana. Eta beti esan dugu dantzatuko genuela, eh? Bai. Hori entzuleak ere ez daki, baina egunen batean egingo dugu. Goiuri maitia, zer duzu? Ai, Ez, nahi baduzu ni joango naiz etxera. <laughs> Eta zuek antolatu, ba, Nahi duzuena. Nahi duzuena zuen artean tangoa dantzatu. Bazkaltzeko ere, erreserba egingo zenuten bi pertsonentzako, ez da? Jakina. Ah, bale, Ta bale. loreak hortxe daude zai. Ah, bai. Bai. Ah, bale. Zuretzat, horiek. Ah, bai. Bueno. Ez, tira, tira. Bakoitza. Ze animalia Iñaki Dieguez, ai ama. Esango nuke hemen, Igor Telletxea baterian eta Ritxi Salaberria bajuan, hauxe dela hiruko hau osatzen duena. Baju eta kontrabajuan, ez dakit hemen hau kontrabajua da. Ba, bai, Ritxi Salaberria izango da. Ba, nik nere maite duta lotuko dut Oihanarenarekin, eta nere maite duta da, behin nere akordeoi kide, nere orkestako lagun batzuk, ba, Gabonetan, egin ohi dugun jaialdi batean, ba, jo nahi zutela Libertango bera. Oraintxe konektatzen ari nintzen honekin. Eta Libertango hori jo, eta esan zidaten, ea, ez dakit nola zen, aurreko urtean eskatu zidaten, ba, ez dakit, bateria ez, ez dakit, o teklatua, o zerbait jotzea beraiekin. Oso ondo, akordoi horiekin elkartuko gara, baina nik beste zerbait jo beharra daukat. <laughs> Hau ere, pasa zen, orkestako baten ezkontzan Coldplayen, Viva la Vida jo nahi zutela, eta ea nik bateria joko nuen, nik oso ondo, bai, jotzen ditut 6, 7, 8 instrumentu, justu igual bateria gutxien jotzen dudana, baina, Baina, bueno, egingo tira, dut. eta gogoan dut zerbilleta batean, Marianito hartzen nola apuntatu nituen, erritmo guztiak, 4 konpas, 8, Charles, hemen tin pin pin, hola idatzita pixkat gaizki, baina, eta bai. Ba, kontua da, esan niela, jo, gure lagun Xabier Otamendi, forastero, tango dantzari ikaragarri trebea da, Carmen Garmendiarekin urtetan dantzatu duena, ama eta alabarekin, uste dut bi belaunaldien artean ere hor egotea egokitu zitzaiolako, eta, bueno, ba, hainbat lehiaketetan nazioartean, eta ibili ziren da, esango diot, bi hilabete falta dira eta ea erakutsiko didan tangoa dantzatzen. Eta Tolosako Leidorren, 600 o 700 lagunen aurrean, forasterok eta biok, Xabik eta biok dantzatu genuen Benetan? Libertango, larrosa hortzan artean hartuta. Ai ama, hori neki, eh? Eta antxi ditxean, zum! Larrosa kendu genuen eta dantzatu genuen Libertango. Hala, ba, eta orduan nola ez dugu inoiz egin? Ez dakit, ez dakit. Bai. Bueno, zita, jarri behar dugu, hitzordua. Goiuri Zeizarandia. Zein da zure maite duta? Ah, kaixo, hemen nago, eh? <laughs> Maitia! Ez, hemen nola zuen artean badagoen, ez dakit ze nolako kimika sortu den. Hombre, barkatu. Oihana eta biok orain dela urte asko ezagutzen dugu, dantzan eta musikan ezagutu genuen elkar, eta beti moldatu gara oso ondo, eta beti izan dugu oso kimika polita. <laughs> Baina hori ez da berria. <laughs> Bale, ados. Txantxa da dena, badakizue. Zein nahi duzu? Ez, ba, nik Gorkaren maite dutari helduko diot eta hitz egin nahi dut gai honen inguruan. Zergatik aipatu du Gorkak Olaia, zergatik aipatu du boikota el correo hori? Bueno, ba, kontua da badagoela El Correo hedabideen lan egiten duen gizon bat, egiten dituena, ba, musika eta kontzertuei buruzko kritikak, ezta? Eta urteak dira jada, bueno, oso agerikoa dela berak idazten duenean, bereziki euskal emakumezko abeslarietaz hitz egiten duenean, edo idazten duenean, bueno, ba, baduela berak nolabaiteko, ez dakit zein den hitza, baino argi uzten du beti, zaizkiola gustatzen. Eta, bueno, ba, ikusi dut, gaur goizean esnatu naizenean, Olatz Salvadorrek egin dituela, bueno, bideo bat igo duela sareetara, esanez, bueno, ba, nahikoa dela. Urteak direla ja, gizon honen kritikak aguantatzen, eta bueno, zerbait esan behar zuela oraingoan ez, ze azkeneko pertsona hor bere idatzien protagonista Olaia Intziarte izan da, eta bueno, ba, kexatu da Olatz. Bueno, ezagutzen nauenak badaki ez naizela ni holako bideoak egitearen hain zalea, baina, bueno, irakurri deten artikulu baten harira, erantzuteko beharra sentitu dut, ze egia esan ja nazkatuta nago, holako gauzak irakurri behar izateaz. Kasu honetan, artikulu hontaz ari naiz. Jakingo duzue, ba, Olaia Olaia Intziarte languida en la Alhóndiga. Artista bat dela, laguna ere bai, eta bueno, ba, iruditzen zait, holako komentarioak jasotzeak, bai, ba, itxura fisikoaren ingurukoak, bai denbora guztian, ahultasun bat eta, bueno, ba, agentzia edo botereak En el tablado donde se reveló tan frágil, tan grácil como frágil. Misogino hori daukaten, artikulu hauek La figura endeble de Izaro. Ean, irakurle gehien ditun egunkarian irakurtzeak behin eta berriz eta gure lanari zuzenki eragiten dioten gauzak direla gainera. Bueno, ba, iruditzen zait batzutan, paso egitea izan daitekeela sanoena, baina bestetan, ba, ez gerala isildu behar eta bueno, ba, seinalatu behar ditugula holako gauzak ze benetan, pues ja badakate oso usain txarra eta oso zehatza eta bueno, ba, nere aldetik hemen adierazi nahi nioke nere babes guztia Olaiari, bere komentario hauek, Alguien dijo al salir que aún no la ve en festivales, pero como canta en euskera y es una chica, está de salida colocada en todas las carteleras de contratación. Eta hemen laburtuko ditugu, Olatzek, berak publikatu dituen. <clears throat> Esango nuke Olatzek ez, Idoia Asurmendi izan dela, Olatzekin, elkarbanatu dituena, ba, hainbat eta hainbat titular. Olaia Inciarte lánguida en la Alhóndiga, la figura endeble de Izaro, nervios y gambas con Belako. Hemen gainera esaten du bere bajistak Lorek batxilergoa egiten duela eta 17 urte dituela, urte batzuk igaro dira hontatik noski. Puntualísima a las 8, teloneó un dúo escaso y reiterativo la donostiarra de 29 primaveras, Olatz Salvador, cantautora esquérica bastante nerviosa, insistente en la fórmula vulnerable, ululada y gritada, y que permaneció demasiado tiempo en escena. 66 minutos para 13 canciones, entre ellas sendas versiones de Kerovia y Pixies. Su intervención tan exageradamente larga me chafó poder llegar a tiempo al Café Antzokia a Dream Syndicate en un WOW Special Night. Grrr. Eta horrela jarrai genezake. Un público joven, con clara mayoría femenina en las primeras filas, habría 33 chicas, jovencísimas casi todas, y de varones solo estaba el que suscribe. Si contamos las 50 primeras personas, habría 3 tíos. Idoia, que va suavizando su imagen, ya no se rapa el pelo y solo le queda quitarse el piercing de las fosas nasales. A kritika, osea, berez, kontzertu bati buruzko kritika, eh? Eta, bueno, izugarria. Bai, bai. Bueno, ba, Olatzek, aipatu du ez, baina ja urteak dira eta Idoiak bildu dituen kritika, hauetako batzuk, bueno, ba, soilik dira horrela, ez? Ba, adibide txiki batzuk, baino beti dira horrelakoak eta egia esan, ba, orain arte ez dute ezer esan, musikari hauek eta nere maite dut Olatzentzat, ausartzeagatik, esatera. Aipatu ez dituzten gauza bat, egin zitzaidan niri oso esanguratsua, ba, duela ja. Urte asko, 6 urte edo izango dira, ba, gizon honen kritika batean irakurri nuelako, Izaroren kontzertu bateko kritika zen. Da badakizue idazten denean eta zerbait gaizki esanda dagoenean, zuk jasotzen duzunean eta jaso nahi duzu, ba, protagonistak esan duen bezala, eta gaizki jaso duela, ba, parentesi artean sic jartzen duzu, ez? Latineko sic, eta horrek esan nahi du, ba, hitz edo esaldi bat gaizki dagoela. Bueno, ba, Izarok bere kontzertu bat amaitzeko 2020an esan zuen, estamos muy emocionadas. Eta Oscar Cubillok jasotzerakoan, Izarok esandakoa jaso zuen, estamos muy emocionadas, eta parentesi artean sic jarri zuen, zuzentzeko Izarok superemocionadas erabili izana, eta ez superemocionados. Eta hori da Oskarri gustatuko litzaiokeena, superemocionados esatea, ze berari egiten dio arramazka superemocionadas erabiltzeak, nahiz eta Izaro den proiektu horretako protagonista eta emakume gehiago daude ere badauden taldean, eta bere erabakia den nahi duen femeninoan edo maskulinoan hitz egin, baino tontakeria bada, baina ez da hain tontakeria ze erakusten du berari zerk eragiten dion mina edo zer ez zaion gustatzen, eta urteetan zer irakurri diot baita ere Idoiaren kontzertuetan, Idoiak hitzetan abesten baldin badu, hitzetan abestia abesten baldin badu, gizon honek idatzi behar duela. Letra ez dela berea. Ez, ez. Ah, ados. Egon zela alegato feminista kontzertuan, eta behin eta berriz, eta uste dut ez duela esaten txalotzeko modura. Kexatu egiten da Idoiaren kontzertuan. Hala ere, gauza kuriosoa da, ze Idoiaren musikan, Olatzenean zer esanik ez, edo Izarorenean, edo Olaiarenean, alegato feministak zeharka eta konstante daude, ia-ia errepertorio guztian. Bai. Beraz, igual Cubillok bakarrik harrapatzen ditu norbaitek azaldu dizkionek. Bai. Badauka zerbait, gizon emakume dualidade horrekin mutil honek, gizon honek, badauka zerbait konplexuren bat nonbait, bai. Neomaken kontzertuaz, gabonetako kontzertuaz hitz egin zuenean, jaso zuen, azaltzen du zer egiten du Neomakek eta gero idazten du. Es la suya una apuesta como puede hacer Rodrigo Cuevas, digamos para entendernos. Ze ulertzeko eman behar dizuet gizon baten Adibidea. adibide bat, ez? Bestela ez duzue ulertuko Neomakek zer egiten duen. Esaten badizuet gizon batena, para que nos entendamos, ez? Gure artean orduan bai ulertuko duzue zertaz ari naizen, ez? Hori ja, ezaguna da, gizonek egiten dutena. Eta erabat ados nago Olatzek esan duenarekin, eta ados nago baita Gorkak txatean esan duenarekin. Batzuk esango dute, bueno, ba, ez egin jaramon edo bost axola, baina bueno, mundilloan gaudenok badakigu baita ere programatzaile asko oinarritzen direla kritiketan programatzerako orduan, begiratzen dituztela ea jendeak zer esaten duen. Ah, ba, hau, ba, baina, bueno, ba, hainbat kritika horrelakoak agian irakurtzen baldin baduzu kritika hori, horrelako tirada duen egunkari batean, ze ez da hau pertsona batek bere Twitter kontuan edo bere Facebooken jarri duen iruzkin bat besterik gabe, eta ez, hau da, irakurle asko dituen egunkari batean idatzitako kritika bat, ba, agian programatzaile batek esango luke, Ba, ez dut. Bai, jo, hemen eske ba, pixka gaizki jarri dute, bueno, beste zerbait kontratatuko dute, eta beste zerbait bilatzerakoan, gizon honen kritiketan oinarritzen badira behintzat izango dira beste zerbait hori izango da gizona eta izango da ez euskeraz. Eta horrek kalte asko egiten dio, euskal eszenari eta musika onaz gozatu nahi dugun pertsonei kalte egiten digu baita ere. Barrezin giraran basordeka jolastu nahi al duzu gorde gordeka Bide zalakizu desegonkor min ematen badizu ez egon. Nabil bilatzen, behin postal kolekzionistekin Bilbon jo eta Cubillo etorri zelako gure kontzertuaren kronika egitera, eta nirekin sartu zen,. Beti gustora hartu dudan kritika batean, ze uste dut berak, ez dakit min egin nahi horretan niri laudori egin zidala, baina gogoan dut gure taldean neska bat zegoela, eta neska horren inguruan zen la Benjamina del grupo, algo insegura en ez dakiz eta ez dakiz zer holako, eta beti da neska, ekuazioan neska, neskaren adina, eta haren hauskortasun edo ustezko, ez dakit, bai, inseguridade hori irudikatu nahia, baina ez dut topatzen orain, eta gogoan dut netaz esan zuela, harmonikarekin gaitasun gutxi xamar nuela eta gogoratzen nuela Bruce Springsteen. Bueno, txiko, aklaratu zaitez, eizu. Baina, bai, bazegoen gure neska bakarrari ere egindako komentarioren bat. Egindako komentarioren bat giro horretan. Rafael aldiz da inconmensurable euskaldunan. Eta irakurtzen duzu kritika eta abestiak agertzen dira eta agertzen da artistaren eta publikoaren arteko konexioa erabatekoa dela eta zer kontatzen digun, ez da ezer agertzen, ez dakit, ze ile fin eta eskaxa duen Rafaelek, ez, ja adinarekin ilea galtzen ari delako adibidez. Baina agian emakume euskaldun bat balitz, agertuko litzateke. Agertuko litzateke. Zatoz utzi egunari gaua orbaintzen, Ez dakit ziur lehen den edo orain. Ba, bizitza horrela, goizeko 10:41 eta tira nahi genuen honentzat ere tarte hartu, baina gurean dugu Aiora Mujika, egun on eta ongi etorri aspaldiko zu ere. Kaixo, egun on, aspaldiko bai. Ondo al zabiltza? Oso ondo. Maite duta pentsatu duzu? Nere gaurko zatia da nere maite duta. Oso osorik. Oso osorik. Ba orduan entzuleok, Idoia eta Olatzi besarkada handi batekin, baimena eskatu behar diogu hurrengo kantuan murgiltzeko, baina kantuari gutxi geratzen zaio eta bukatzen utziko diogu. Gelditu. Keep calm and bigarren kafea. Swim, swim, waterfalling off your skin. Swim, swim, I could spend a lifetime watching you. Swim, swim, this is how it all begins. Swim, swim, I just wanna dive, I just wanna dive. My world, gone away, I still wake up in this my world. Name a place that I could breathe on this my world. Looking like you get it in this bad world. Bad world. Swim, BTS-en lanetik, Aiora Mujikak, lan berritik Aiora Mujikak aukeratu duen kantua, abiatzeko aukeratu duen kantua, eta uste dut Arirang diskoa bera gaurko gai zentral ere bihurtu zaigula, Aiora. Bai, gaur Arirang albumari buruz hitz egitea nator. Swim abestia aukeratu dut, beraiek aukeratu dutelako single bezala, orduan, bueno, ba, jarriko dugu hori lehenengo, entrada bezala. Asmoa badet gero honi buruz hitz egiteko, edo bueno, abestiari baino buruz baino gehiago, igual album osoai buruz, baina bueno, hemendikan hasi nahi nun ze dauzkat hainbeste gauza burun, bakizue daukazuenean saturazioa burun gauza bati buruz, eta esan nahi dituzu 11.500 gauza, baino ez zaizkizu denak gabiltzen. Arazoak, Bueno, bai. nago pixkat hola, orduan, saiatuko naiz gauza kontatzen juten. Lehenengo gauza da, nahola oso pozik, hiru maila edo denbora diferentetan. Hau da, nago egon nintzen oso pozik albuma atera aurretikan ere ikusten nitulako beraiek oso pozik, ez? Osea, Arirang da BTS, Hego Koreako BTS taldearen album berria, eta hori, albuma entzun aurretikan ere ja nengon pozik, ze beraiek ikusten nitun pozik emaitzarekin, pozik prozesuarekin, pozik berriz ere bueltan egotearekin, orduan, nahiz eta ez entzun oraindik emaitza, ba ja artista bera ikusita hain goien eta hain pozik bera, ba hori ja kontagiatuta. Polita hau, ez? Kontagiatuta nengoen. Aiora pozik sentitu zen ikusi zuelako artistak pozik zeudela. Bai. Jo, Hori lehenengo. Bigarren. Pozik denbora da albuma entzutea bera, albuma entzuteko momentua bera, martxoan 20en atera zan goizean oso goiz, ba, beste ordutegiak eta abar. Eta lehenengo entzunalditikan bertatikan gustatu zitzaiten pila bat, eta ez baldin bazitzaiten gustatu ez dut uste esango nukenik. <laughs> Bueno, hori beste baterako. Baino asko gustatu zitzaiten eta horrek ere kriston ilusioa egin ziten, ez? Ez zenbat disfrutatu nun lehenengo entzunaldia eta geroz eta gehiago entzun, ordun eta gehiago gustatzen zitzaiten. Eta hirugarren pozik egoteko denbora edo eremua da ondorena, ez? Pues albuma atera zan martxoan 20an, ez da denbora pila bat ere pasa, baino oso emaitza onak izaten ari da zerrendetan, entzunaldietan, eta horrek ere ilusioa egiten dit, ez? Ba, badalako BTS-en itzulera denbora asko eta gero, eta aizu, ba, zale bezala nahi dezu top horretan egotea, orduan oso pozik. Eta hoxe, pues gaurko asmoa da pixkat albumai buruz hitz egitea. Arirang, esan nun lehenagoko saio baten ere izenburu hau aukeratu zutela zala Koreako abesti herrikoi tradizional baten izenburua, Arirang, orduan izaera korear hori eraman nahi izan zutela izenbururaino. Eta, bueno, oain fondotikan entzuten aigean hau, esango nuke Body to Body dala, ez nahi. Hau Hooligan da. Ah, bale, eske ez dut, ez dut. Bai, oso baxu dago. <laughs> Bale. Ba, Body to Body nahi duzu. Eskatuko nizuke Body to Body jartzea. I need What you need, Twan? I need What you need? I need the whole steady in the trunk. Put your phone down, let's get on the front. Bale, hau da Body to Body. Hori da. Eta hau da albumeko lehenengo abestia. Honekin irekitzen du eta esaten dun lehenengo esaldia da, estadio osoak salto egitea behar dut, utzi mobilak eta goazen ondo pasatzera. Aha. Orduan, 6 urte pasa ditue, 6 urte baino gehiago pasa ditue turrik egin gabe, kontzerturik eman gabe, daukate izugarrizko kontzertu eta eszenario gosea, eta albumeko lehenengo abestia izatea, nere ustez behintzat, bueno, nik parranda bota nahi dut abesti honekin, atera nahi dut, eta salto egin nahi dut, eta ondo pasa nahi dut. Eta hoxe, lehenengo esaldia bera izatea, utzi mobilak eta goazen salto egitea eta goazen ondo pasatzea, da pixka bat declaración de intenciones, ez? De, venga, goazen disfrutatzea hontaz. Eta musika ere da oso, ba hoxe, parrandakoa edo, ez? K-pop esan da, ez zaizu hau etortzen burura normalean, jendeari askotan gertatzen zaion bezala. Orduan, albumaren lehenengo erdiak, ze albuma dago, bai dago bastante nabarmen bi zatitan banatuta, lehenengo erdia da rollo hau, bai? Osea, dantza eta goazen salto egitea eta ondo pasatzea. Eta gainea, lehenengo abesti honek, Body to Body honek, bueno, gauza berezi asko daude abesti guztietan aipatzeko modukoak, baino zehazki hontan, bueno, ba, beraiek, bida, oraintxe entzuten dan zatian, justu bukaeran, aipatutako arirang hori, sartzen dute arirang abestiaren zatitxo bat, bukaeran entzuten dana, oain. A ber, eh? Fondotikan, ari entzuten abesti tradizional korearrak, eta gero sartuko da arirangen korotxo bat. Lehenengo, horra iritsi behar dugu. Hoi da, ez? Eta, bueno, pues, lehenengo abestiaren bukaera izatea hau, ikusten dituzu interneten eta Koreako jendearen erreakzioak albumari, eta ikusten dituzu aurpegiak emozionatzen, ez? Ai, ama, nere abestia eman dute honaino, eta atzo abiatu zan BTS-en turra, lehenengo kontzertua eman zuten, eta ikustea, ez dakit zenbat mila pertsonako estadioa, abesten arirang denak elkarrekin, ba izango zian gehienak korearrak, baina beste asko kanpokoak, ba bueno, oso emozionantea. Eta esan dute baita, Body to Body, hau dala baita, 1988 Seulen izan zian olinpiada horiek, eta hango abestia izan zan Hand to Hand. Eta izan dala hori pixka bat 2026ra ekartzeko modu bat, ez? Bale, segiko dut aurrera honekin. Ze, bueno, esandakoa, hemen hasieratikan bai heltzen diote korear identitate horri, dala albumaren zutabeetako bat, eta beraiek esan zutenean bueltatzen ziala baita esan zuten, ez? Ba, zer da BTS, zer gea? Ba, lehenengo oinarria da korearrak geala. Eta horrek ematen gaitu baita beste abesti batetara dala Aliens, lehenengo zati hontan dagona, alienak, eta abesti honek hitz egiten du, ba, BTS mundura atera danen, ez? Eta batez ere Estatu Batuetako merkatura eta jun danen, jaso duen xenofobia guztiaz, eta ez ulertze guzti hortaz, ze ez dia beste artista batzuk bezala tratatuak izan, ez? Ba, zu zatoz handik, txino horiek danak berdinak zeate, ez? Kontzeptu hori. Orduan, heltzen diote horri Aliens abestian eta kantatzen dutena da, ba, alienak bezala tratatu gaituzte, tratatu gaituzue, bitxorraroak bezala, baino bitxorraro hauek erakutsiko dizuete nola egiten dan eta noraino iritsi gaitezkeen gu gean honekin. Eta gainera errespetu pixka bat erakutsiko diguzu eta gure etxera sartzerakoan kendu oinetakoak atean. Epa! Ez? Bai. Bai. Gogoa ematen du beraien superfanak izateko bezala, ez? Edo, osea, esaten dute guztia hortxe, hortxe. Eta nik gero galdera bat, Aiora. Esan duzu parrandarako gogoa, zuk etxean dantzatzen duzu. Eske nik entzun dudanean esan dut, Aiora imaginatu dut etxean. Ba, lehenengo entzunaldin, claro, goizeko 5:00. Claro, Ez, bai, baina jarrita kaskoak, neon sofan eserita eta sofan hasten zela hola saltoka, erdi saltoka, abesti batekin altxa nintzen, ja, esan nuen, faia, beste abesti bat dala baita dantzarako, bai. Baina behar dut, atera norabait, eta egin parranda honekin, eta hoi ez da posible. Bueno, kontzertuak hortxe dituzu. Bai, hortxe. Gutxi geatzen da, gutxi Oraindik falta da, baina bai. Eta hoxe, ba, Aliens honek adibidez dauka hori, ez? Aurpegira esatea besteei, de, bueno, ba, tratatu gaituzue estralurtarrak bezala eta gutxietsi gaituzue eta begira nun gauden orain, gu garena izan da. Orduan, errespetu pixkatekin ibili. Eta honek badauka pixkat baita, ez dut aurkitu hitz bat gehi gustatzen zaitena, harropuzkeria ateratzen zait, baina harropuzkeriak badauka konnotazio negatibo bat, eta ez diot konnotazio negatibo bat eman, ez? Harrotasun hor. Baina, eske pixkat txuleria ere bada, ez? Baina eske zentzu ona eman nahi diot, ze da, ba, hemen gaude. Bai, zure azarro. Bai, ze, BTS kanpoan egondan denboran zehar, ez, ba, soldaduskagatik eta ezin izan dutenean egon talde bezala eszenariotan eta musika egiten, K-poparen munduan batez ere egon da oso zabaldua, bueno, zein izango da hurrengo BTS? Galdera, ez? Hau da, bueno, hauek ya está, pasatu dira, eduki dute beraien momentua, oain, zeinek hartuko du beraien lekua, ez? Zein izango dira erregina berriak, zein egongo da topean? Eta izan dira urte batzuk, ba, denbora guztin hori entzun behar izateaz, ez? Zuek ya está. Zein da hurrengo BTS? Eta hauek etorri dira esatea, ez barkatu. Hemen gaude. Eske hemen gaude. Eta, badago Nik uste dela konfiantza eta autoestima. Ez Bai, dela gehiago hortik, ez? Hortik, Pixkat, eta show off, edo ez dakit nola Bai, baina, bai. Eta momentu batzutan, esango nuke beraien ohikotasunean edo egunerokotasunean edo normalean komunikatzen duten moduan oso umiltasunetik egiten dutela eta oso lurrean. Baina gero badaude momentu batzuk, ba, esan behar duzuna, ba, bai, barkatu. Eta daukate 2.0 abestia dala pixkat beraien, ez? Ba, BTS 2.0, hau dala bigarren kapituloa edo bueltan gatoz hau. Eta esaten dute zati batean literalki, bueno, divertitu zeateia pixkat, ez? Ba, hemen gatoz bueltan gurea denaren bila. Epa. Orduan, ya está. 방탄처럼 그게 말은 쉽지. 우린 팀투 누가 맨날 뛰어넘니. Eta bueno, gero, ba, lehenengo erdi hau bukatzeko izango genituzke, ba, Hooligan eta Fire abestiak baita, ez? Entzun dugula Hooligan pixka bat fondotikan, eta Fire, ni saltoka jartzen hauen beste abesti hau, eta hauek ere niretzako behintzat irudikatzen dute ondo, ba, hoxe, esan dugu zutabetako bat dala koreartasun hori, eta beste zutabe evidente eta nagusia da musika. Ba, musikak elkartzen ditu, musika egiteak bizitzen ditu, kontzertuak, armirekin konpartitzeak momentu horiek, eta Hooligan edo Fire bezalakoek daukate hori, ez? Musikaz disfrutatzea, musika sortzeaz, estudioan ondo pasatzeaz, eta gero hori publikora eramateaz. Eta Albumaren lehenengo erdia bukatzeko dago abesti bat, komila tartean, eskatuko dizutena baita ere jartzeko dala Number 29. Bueno, ba, 29 da hau minutu terdiz. Mantra bat bezala, ez? Bai, da zu imaginatu, zatoz lehenengo erditik, Aiora dago saltoka bere etxeko salan, dena ematen, eta de repente, gong! Eta minutu terdi da hau. Eta hau da, Koreako oso importantea dan kanpai bat, Emil kanpaia edo deitzen zaio, Seongdeok erregearen kanpaia, duela 1400 urte baino gehiagokoa da, oso importantea, eta 29 zenbakia izena du abestiak, dalako Koreako 29. altxor nazionala. Oso gutxitan jotzen dan kanpai bat da, ze kaltetzeko beldurra dago, ez? Eta esaten da, ba, bere vibrazio horrek edo, ba, badaukala zerbait, ba, meditaziorako edo reverberazio horrek eragiten dula zerbait. Eta orduan, ba, aukeratu dute kanpai honen gong luze hori sartzea albumaren lehenengo erdia eta bigarrena separatzeko. Iruditzen zait oso ausarta erabaki bezala, ze hoxe, albumaren erdian daukazu, eta mundu guztiak pentsatzen du izorratu zaiola reproduktorea, ze da, ez dut ezer entzuten, ze gertatzen da, baino bai, eta honek ematen dio paso bigarren zatiari, bigarren zati hau lasaiagoa da, esango nuke lehenengo zatia dala gehiago BTS kanpora begira edo performatiboki zer dan, ez? Eta bigarren partea hasten da Swimekin. Lehen entzun duguna? Bai, nahi duzu berriro entzun? Ba, fondotikan jartzen badugu ondo. Neri gustatzen zait gainera asko nola sartzen dan swim bereziki kanpaiaren ondoren. Osea, iruditzen zait oso sarrera ona daukala. Eta hoxe, ba, bigarren zatia gehiago eramaten gaitu BTS izateak alde humanotikan zer suposatzen duen erakustera, ez? Ba, fama eta horrek zer eragin daukan, edo nola dan eguneroko bizitza. Hau utziko dut hurrengo saiorako, ze hemen ere gauza dexente komentatu nahi ditut eta iruditzen zitzaiten dena batea asko izan zitekela. Baina hoxe, ba, gustatzen zaitela asko bi eremuak erakusten dituztela, aurrekon lagun batekin hizketan esan nion, ez? Ba, irratira etorri behar dut honi buruz hitz egitera eta ez dakit nondik hasi. Eta bidali ziten beak audio bat 6 minutu eta pikokoa bere albumaren laburpena egiten, eta beak hastezun audio hori esaten, bueno, album hau da, BTS-ek bere buruari edo BTS-i galdetzen zaionean zer da BTS, ez? Eta beraiek ere esaten dutenean, bueno, eta zer da BTS, zerk bereizten gaitu, edo zerk egiten du BTS, BTS. Album hau da galdera horren erantzuna. Eta nik uste baietz, gustatzen zaite beak eman zuen erantzun hau, eta hori lehenengo erdiak erakusten du BTS publiko hori eta showak ematen duen hori, kareta moduko hori, eta bigarren erdia da karetaren atzean eta show horren atzean dagona. My tongue keeps running. You're the only place that I wanna be. Yeah. Swim, swim. Water falling off your skin. Swim, swim. I could spend a lifetime watching you. Swim, swim, swim. This is how it all begins. Swim. Ba hoxe, hurrengoan etorriko naiz bigarren zati honi buruz hitz egitea, baino bukatu nahi nun behintzat egiten aipamentxo batzuk, lehenengoa litzateke jendeari eskatzea albuma entzuteko. 40 Egia da, hau temazo bat da, eh? Bai. Niri oso abesti ona iruditzen zait Swim, bai. Swim aukeratzeko adibidez ibili zian, esan dute beti ibili diala zalantzetan hori aukeratu edo ez albumeko single bezala, zalantzak izan zituzten, ba, jendeak B T S-engandik esperoko zuelako zerbait eksplosiboagoa, indartsuagoa, ez? Ba, igual lehenengo zatiari pegatzen dion zerbait, eta Swim da askoz ere lasaiagoa, baino iruditzen zitzaiela ondo irudikatzen dula, adierazi nahi dutena, eta hau aukeratu zuten. Orduan, nik esango nuke aukera bat emateko. Eta entzuteko albuma hasieratik bukaerara, ze hola dauka. Zentzu gehien. Ze hasten baldin bazea shuffleen eta de repente kanpaiakin haste bazea edo tal, ez du zentzu gehiegik. Orduan, entzun aurreiritzi gabe eta goitik behera eta a ber, ze iruditzen zaizun. Bigarren aipamentxoa da, albuma martxoak 20 atera zala eta martxoak 21en eman zuten kontzertu labur, baina oso berezi bat, Seulgo plazarik importanteenean, Seulgo palazio esanguratsuenaren atarian oso ikonikoa izan zan, ez? Ba, zaudelako Seulgo epizentroan oso simbolikoa dan leku batean, Netflixek zuzenean eman zuen kontzertu bat izan zan, orduan Netflixek daukazuenak, ba, hor daukazue ikusteko, ordu bete eta gutxi izan zan, orduan, ba, bueno, aukera baldin badaukazue, nunbaitetik hasteko hasi zaitezkete hortik, eta Netflix aipatu dutenez, ba, dokumental bat ere kaleratu dutela, nola izan dan itzulera hau, ez ba, nola izan dan album hau sortzeko, albuma bera sortzeko prozesua baino gehiago nola izan dan itzultzeko prozesu hau, eta ze eztabaida izan dituzten, eta ze zalantza, eta nola bizitu izan duen hau, ze albuma sortzeko prozesua batez ere izan zan, ba, bueno, denak soldaduskatik atera eta berehala, osea, denak elkartu eta egun gutxira, juntzian, ez dakit, 2-3 hilabete pasatzera, Los Angelesea, Estatu Batutara, eta han egin zuten, music camp edo holako bat esaten dana, ez? Ba, elkartu zian produktore pila batekin, eta egin zuten, saio bat, esaten dutenez, 100 da piku abesti sortu zituzten saio hartatikan, eta gero hortikan atera zituzten, ba, albuma izango zan 14ak. Orduan, ba, pixkat hori ikusten da, dokumental hortan zehar. Nik eskatuko nun, ba, 30 ordu irauten ditun dokumental bat, zehaztasun gehiokin, baino, ba, ordu eta gutxirako iruditzen zait oso ondo dagola eta ematen dula, ba, bueno, pista polit bat nondikan datorren itzulera hau. Bai. Aiora Mujika, ba, eskerrik asko eta helduko diogu diskoaren bigarren zati honi laster. Eskerrik asko zuei. Eta entzuleok poliki-poliki gure bagoaz, goizeko 11ak atzean utzi ditugun, honetan, azken ordukoaren bila gure zentraletara, Lander Martinez lankidea bertan dugu eta Lander Martinez, egun on, egun on, egun on, egun on. Egun on, barkatu bat, baina zerbait ez dugula behar bezala, konfiguratuta eta bide entzuten, dugula gure hotsa, baina tira, Lander Martinez, egun on. Egun on, Iñigo, eta egun on, entzuleok ere. Arazoak, ditugula Lander, behar bezala entzuteko, azken aukera bat, egingo dugu, honetan. Lander, egun on. Ez daukagu aukerarik Lander behar bezala entzuteko, beraz, saiatuko gara segituan, ba, berreskuratzen, aipaturiko konexio hau, eta azken, orduko hori zuengana ekartzen. Eta, bueno, ba, bien bitartean zer eta Merry Go Round kantua entzuten ari ginen, ba, BTS taldearen diskoaren bigarren erdi horren, bigarren kantua nolabait esateko, Swimmen atzetik datorren kantua, eta harekin egingo ditugu hurrengo segundutxoak, ba, esan da bezala, Lander Martinez lankidearekin, ba, konexioa behar bezala berreskuratzeko moduan, garen, bitartean, esan bezala, hauxe, BTS-en azken, lanaren, ba, zortzigarren kantua. We want to play. I can't get off this merry-go-round. It's passed me around. I do my best, but I can't slow down this merry-go-round. Ba, badirudi orain bai, azken ordukoaren bila salto egiteko moduan, garela, beraz, Lander Martinez, egun on nahi duzunean. Egun on Iñigo eta egun on entzuleok. Jean René Etxegaraik, Alain Iriartek, Peio Etxelekuk eta Pascal Leselierrek iragarri dute Euskal Elkargorako lehendakaritzara aurkeztuko direla larunbat honetan, hilaren 11an izango da bozketaren lehen itzulia Ipar Euskal Herriko erakundean. Lehen aldiz, hautagai bat baino gehiagoren artean hautatzeko aukera izango dute Euskal Hirigunearen Elkargoko hautetsiek. Izan ere, lau hautetsik iragarri dute Ipar Euskal Herri mailako erakundearen lehendakaritzara aurkeztuko direla. Larunbat honetan jakingo da Etxegarai, Iriarte, Etxeleku eta Leselierrez gain beste inor aurkeztuko ote den, eta bihar erabaki beharko dute 232 ordezkari hautatu berriek noren alde egin nahi duten. Bozetarako herri bakoitzak bere populazioaren araberako kuota du, esaterako Baionako herriko etxeak 22 ordezkari bidaltzen ditu elkargora, Senperek aldiz 3 eta Maulek azkenik kontseilari bakarra. Lehendakariaren hautaketa bozketa sekretuaren bidez egiten da. Ondoren hautetsien biltzarrak bukatu berri den legealdian adostu zen 2026 2032 gobernantza ituna bozkatuko du. Urtarrilaren hondarrean behin behinean onartu zen araudia bozkatu ondotik abiatuko da erakundearen gobernu organoak berritzeko prozesua. Bestalde, EH Bilduk salatu duenez, EAJaren kudeaketa txar batek Sestaoko udalak milioi bat euro baino gehiagoko zorrari aurre egitera behartu du. 2019tik kontraturik gabe udal eraikinak garbitu zituen enpresari. Egungo arduradunak ordainketa egiten saiatzen ari dira kasua judizializatu ez dadin. Sestaoko udaleko langileek erlojuaren kontra lan egiten ari dira ISS multinazionalari 1,1 milioi euroko kalte ordaina ordaintzeko 2019tik udal eraikinetan garbiketa lanak kontraturik gabe egiteagatik konpentsazio gisa. 2025eko aurrekontu luzatuak eta partida ekonomiko garrantzitsuak gaitzeko administrazio izapidetze konplexuak atzeratu egin dute udalaren interesentzat onuragarria den akordio bat gauzatzea udal arduradunen arabera. Euskal Herria Bildu izan da EAJaren partetik kudeaketa txar gisa definitu duen kasua jakitera eman duena. Kasuak Gorka Alvarez jeltzaleak zuzendutako udal gobernuak heredatu duen arren, oposizioko lehen indarrak adierazi du aferaren arduradunek gaur egun ere udaleko buru izaten jarraitzen dutela. Zehazki, egungo alkatea aipatzen dute hainbat erantzukizun zituena Josu Bergara eta Ainhoa Besabeneren ekipoan. Martxoko ohiko osoko bilkuraren aurretik ogasun batzorde batean antzeman zuten ezkerreko zinegotzi subiranistek kreditu aldaketa bat multinazionalak planteatutako erreklamazioa ebazteko. Zerbitzu publikoetako egungo zinegotzi delegatuak PSEko Rosa del Palaciok baieztatu zuen Sestaoko udalak garbiketa zerbitzuak jasotzen aritu dela udal bulegoetan, baina baita egoitzetan eta kirol ekipamenduetan ere kontratu formalik gabe 2019az geroztik. Horren ondorioz 1,1 milioi eurotik gorako zorra pilatu du ISS enpresarekin eta 2 milioi eurora iritsi da beste kontzeptu batzuk barne. Goizeko 11:07 eman berri diren honetan ez dugu aparteko gertakaririk aipatzeko trafikoan, hori bai gogorarazten dizuegu entzuleoi itzuliaren bosgarren etapak errepidetan eragina izango duela Gipuzkoa eta Bizkaian eguerdian zehar. Hau esan da, seinalea bezala, ba, azken orduko atzean utzi eta gai berrien bila segituan esan da bezala, ba, bigarren kafea zuekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egun on Euskal Herria. Goizeko 8ak eman berriak, egun on daizula. Egun on guztioi. Arratsaldeon. Arratsaldeko 8ak dira, ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer suerte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ba, ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldian entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztien ez du balio, kamionetan sartuta. Ez. Ilusio guzti denak animatzen ditu korrika egitea. Ondo izan, ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Beldur pauso bat. Ba, ziklismoaren inguruan aritu behar dugu tartetxo batean bigarren kafean, itzuliak bosgarren etapa izango duelako gaur eta batez ere atzo garaipen ikaragarria eskuratu zuelako, nork eta tira, ba, Alex Aranburu Cofidis taldeko Ezki itsasoko txirrindulariak hemen Naiz Irratian kontatu genizuen eta zer esango dizuegu, ba, bolo-bolo dabilela gure atzoko kontakizunaren bideoa, eta jaso dituela hainbat eta hainbat, bueno, ba, goraipatze eta bestelako, nonbait lasterketa ondo ikustarazteko ahalmena izan omen genuen, bueno, ba, eskertzen dizkizuegu mezu hauek guztiak egia esateko, eta gaur ere, ba, saiatuko gara lasterketa behar bezala kontarazten eta helarazten, ba, Julen Goikoetxea eta biok, gurekin Naia Amondarain Laboral Kutxa taldeko ziklista profesionala izango dugu, Xabi Arrieta ere gurekin izango da, eta Xabi Arrietak nahiko balu nerekin zertxobait, ba, gaurko eta atzoko lasterketaren inguruan kontakizuna egin, ba, eskertuko. Baina atzo, ba, honelaxe kontatu genizuen Alex Aranbururen garaipena. Ba, kokatu nagusian, bere taldekide Alex Aranburu, taldekide eta lagunak lortu zuen etapa garaipena, eta Ion Izagirreri oraintxe galdetu diogu ea nola bizi izan zuten garaipen hori. Sailkapen nagusian laugarren tokira arte igaro da ormaiztegiarra eta pozarren ziren atzo, ba esan da bezala, lagun eta taldekide duen Alex Aranbururen garaipenarekin. Egun on, Ion Izagirre. Aupa, kaixo, eguerdi on. Bueno, bai, atzo egia esan etapa zoragarria atera zan, ez, guretzako. Ba, Alexen garaipenakin eta, bueno, nire laugarren postu horrekin eta, bueno, sailkapen nagusian, postu batzuk aurreratzea ahalbidetezun bukaera horrekin, ez? Nik uste, bueno, amesteko etapa atera zela guretzako eta bueno, gaur, beste egun gogor bat daukagu aurretik, ez? Egia da baita atzo amaieran, 6-6, bueno, bera postu egin zuela baita beldurrik gabe eta, bueno, tartetxo bat atera genuen. Eta, bueno, ikusten da, ez, gaztea dala, ez duela beldurrik, eta, bueno, hori, ez duela erasora jotzeko inongo zalantzarik egiten. Eta ikusi beharko da gaurko eguna nik uste etaparik gogorrena dala, kontuan hartuta etapa guztiak direla itzulian gogorrak, baina, bueno, saiatuko gara, ba, orain arte egiten ari garen lana egiten, ahalik eta ondoen, jokatzen gure kartak eta, bueno, ea indarrak lagun dauzkagun. Ea ba indarrak lagun dauzkaten Ion Izagirreren hitzak, eta esango nuke Paul Seixas bera, akaso Ion Izagirrek izan dezakeen bidelagunik onena ere izan daitekeela, sailkapen nagusi horretan bigarren tokiraino heltzeko. Goiuri begira zauzkat eta ez dakit ze galdetu nahi diguzun. Ez daukat galdera bat. Ados, baieztapen badaukazu. Apostu bat. Ze nik gaur, txirrindulari batekin egin dut amets. Benetan? Eta agian horrek esan nahi du txirrindulari honekin zerbait gertatu daitekeela gaur. Norekin amestu duzu? Matias Eskelmos. Matias Eskelmosekin egin duzu amets, eh? Bai. Bueno, ba, sailkapen, Eta esnatu baina esnatu naiz, iratzargailua jo du, eta ni esnatu naiz, ba, Eskelmos, Matias, horrela. Bai. Kuriosoa da, ez da, horrela ez dakit, ziklista karismatikoena nolabait esateko, baina egia da oso ziklista ona dela eta oso, baldintza honetan, ari dela, bosgarren tokian da sailkapen nagusian, Paul Seixasengandik, 2 minutu eta 34 segundutara, baina pentsa, Ion Izagirre aurretik du, 5 segunduko aldearekin, eta bigarren dagoena, Goiuri, zure oso gustoko beste ziklista bat. Ai, eske niri asko gustatzen zaizkit. Bai, baina behin, konversazio batean haren izena bota zenuen eta Primoz gustatzen zait. Primoz Roglic da bigarren sailkapen nagusian bi eta hemeretzira, horrek esan nahi du Ion Izagirrek 10 segundu besterik ez dituela berreskuratu behar bigarren tokia erdiesteko, baina Roglicen taldekide Florian Lipowitz ere hirugarren tokian da, bi hogeita zortzira, alegia Izagirre baino segundo bat aurrerago, eta esaten nuen Xabi Arrieta, Paul Seixas erasokor, ausart eta axolagabe dagoen honetan, Ion Izagirrerentzat akaso bidelagun onenetakoa izan daitekeela. Ez dakit itzulia irabazteko Izagirrerentzat hori igual gehiegitxo izango da Seixasen sasoia ikusita, baina bai Roglic eta Lipowitz aurreratzeko bidean lasterketa hautsi eta, nolabait aztoratzea gauza ona izan daitekeela. Bai, atzo erakutsi zuen Seixasek Maldan bera ere eraso egin dezakela eta egingo duela, eta gaurko etapa ikusita Eibarreko etapa klasikoa, urtero berdina egiten dena, maldan gora, maldan bera, ba agian taldekide bezala jokatu dezakete Izagirre eta Seixasek, eta ea bigarren postu hori lortzen duen. Ba, hori ikusi nahi genuke, gaurko etapa benetan gogorra, bosgarrena izango du itzuliak, eta ibilbideari begira jarrita, 4100 metroko desnibel metatua pilatzen duen etapa da, eta batez ere azken kilometro horietan. Bueno, badakit Xabi Arrietak gaur gurekin izango da arratsaldean kontakizunean, baina lehenago bizileta hartu eta Etumete inguruan lasterketa igarotzen ikustera zoazela, hori izango da gaurko hirugarren mendatea, eta oraindik helmuga hamarratik 120 kilometrora izango dira. Bai, gaur mendate asko daude, Izua, Krabelin, Etumeta, eta, bueno, izen guztiak buruz ez dakizkit, eta ordena ere ez. Profila hurrengoran hobeto ikasiko dut. Ez lasai, nik daukat hemen, bai. Elorrieta igoko dute lehenengo, ondoren Azurki, hirugarren mendate izango da Etumeta, eta handik, bueno, kilometro batzutan, oraindik ere izango da igoeratxoren bat, baina Kalbario igoko dute, oso mendate gogorra da, ez? 8%ko penditzea bataz beste duen 2 kilometro 200 metroko mendate laburra, Krabelin ondoren, hau ere, Oso gogorra. 9,6ko bataz besteko penditza duen mendatea, 5 kilometro, handik Markina Xemeinin Red Bull, kilometroa, hemen 6 segunduko gainsari izango dute ziklistek, eta horrek esan nahi du, Jon Izagirrek, han aurretik egonda, hirugarren tokia, hel dezakeela. Zer esan nahi du Red Bull kilometroak? Hau lehengoan Julen Goikoetxeak azaldu zuen, eh? Ez gaitu entzuten behar bezala. Apunteak ez ditu hartzen. Ez. Red Bull kilometroa da batetik, babesle bat, nolabait kokatzeko moduko, kilometro bat. Ze Nire gate galdetu du, Oihanak jarri da Bai, aurpegia horrela eta esan du, ba, nik galdetuko dut. Eta finean dena da, sprint berezi bat, helmuga, tarteko helmuga berezi bat, non, gainsariak, segunduak, oparitzen diren, oparitu edo eman, ba, lehenengo hiru sailkatuentzat, eta horrek sailkapen nagusirako baliagarriak dira. Beraz, helmuga lerroan egoten diren segundu horietatik haratago, ba, bertan ere badaude. Horrek esan nahi du etapa batean, nahiz eta taldean iritsi, zuk, Red Bull kilometroan lehenengo igaro eta helmugan lehenengo igarotzen bazara, 16 segunduko aldea aterako diezula besteei, eta bueno, ba, horrek, poliki-poliki ematen ditu sailkapen nagusira begira aurrera egiteko aukerak. Egia da, oraintxe sailkapen nagusia oso oso bideratuta dagoela. Pol Seixasek 2 minutu eta 19 segundu eta 3 minutu bitarte dituela, bigarren sailkatua eta 10. sailkatuarekiko. Baina horrek ere esan nahi du 9 ziklista badirela podiuma lehiatzen 40 segundotan. Eta honek gaur ikuskizuna emango du. Red Bull kilometro hori gaindituta, Trabakua, 3,3 kilometroko mendatea, 7ko bataz besteko penditzarekin handik, Eibarrera jaitsiko dira, Ixua igo, 4 kilometro oso gogorrak, 9,2ko penditza bataz beste malda gogorragoekin, jetxi eta Urkaregi igoko dute helmugara bidean, berriz ere gainera azken, 6-7 kilometro horiek, goranzko joera duten sasi ordekako kilometroak izango direlako. Hemen ikusi dugu Matias Eskelmos, Juan Ayusoren mesedetan itzulia galtzen, ikusi ditugu talde estrategiak, ikusi dugu borrokarako espazio handia dagoela, eta batez ere, 176 kilometro itzulian etapa luze xamarra dela, eta tartean, ba, aipatu ditugun mendate hauek guztiak, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mendate, 4100 metrotik gorako desnibel metatua, oso oso etapa gogorra gaurkoa, eta ez dakit, Jon Izagirre bera ez ote den bat batean bihurtu etapa garaipenerako favorito hemen ikusi genuen itzulia irabazten duela 4 urte. Bai, duela 4 urte sprint batean edo hirugarren sailkatu ostean, Izua igo ondoren itzulia irabazi zuen, eta gaur favoritoen artean bera ez, kartelak ondo ezagutzen ditu, Krabelin igotzeko malda ere oso gogorra eta oso estua da, hor diferentziak egin daitezke, eta norbait oso estu iristen bada Eibarko lehen paso horretara, ba, esan dezakegu itzuliari agur esan beharko diola, edo behintzat sailkapen nagusia edo podium horri iristeko oso zail edukiko duela. Bihar beste etapa bat dago Bergarakoa, beste etapa oso gogor bat, baina bueno, gaur ez duenak etapa ondo pasatzen, bihar, jai edukiko du baita ere. Tarteak txikiak baldin badira, biharko Bergaran, amaituko den etapak oraindik, erabakitzeko espazioa eskaini dezake, baina gaur, ondo bideratu beharko dute sailkapen nagusia, benetan podium hori borrokatu nahiko dutenek eta Alex Aranburu atzo ikusita, ba, gaur ere etapa borrokan ikus dezakegun ziklista ere bada, Bai, eta datu kurioso bat dago atzoko Alexen garaipenaren inguruan. Justo duela urtebete, bo atzo, apirilak 9, ba, 2025eko apirilaren 9an, Beasainen amaitu zen etapa, Alexek ere irabazi zuen. Osea, 375 egun beranduago, garaipen berdina itzulian. Ba, entzuleok, guk gaur arratsaldeko 4:00tik 6:00 kontatuko dizuegu lasterketa, eta tira, ba, nahi genuke berriro Alex Aranburu garaipena lortzen ikusi, baina atzo Pello Bilbao oso fin ikusi genuen, Markel Beloki oso fin, Igor Arrieta oso ondo, badira Jon Izagirrerekin batera 5, 6, 7 ziklista, euskal ziklista, benetan oso momentu onean daudenak, eta batez ere, Igor Arrieta edota Markel Beloki bezalako ziklistak aipatzen ditugunean oso etorkizuneko ziklismoaz ari gara, 23 urte, 19 urte, oso ziklista gazteak dira, 20 urte barkatu Markelen kasuan, eta honek ere ba, ematen digu pentsatzera, tira, ba, Jon Izagirre eta Pello Bilbaoren belaunalditik beherago Alex Aranburu daukagun bezalaxe, Alex Aranbururen belaunalditik behera ere badugula, ba, gaztetasun handiko eta maila handiko ziklistak baditugula. Ba, Xabi Arreta gaur arratsaldean ikusiko dugu elkar, kontatuko diguzu Etumetan bizitakoa eta kontatuko dugu lasterketak berak erakusten diguna. Hori da. Eres más fuego quemar y yo no me quiero quemar, no te quiero ni tocar. Si guerriamo puesta con la pistola, nuestro amor no lo mata ni un fusil. Cuando me muera no quiero ni una esquela, quiero una peda y que brinden por mí. Indarrak hartuz aurrera egiten dugu, alboen zein daukozun. Ze tristea diot hemendik, ez bertsorik ez ezer, baina beno, oso liatuta zaudete, nik ingo dut, zorionak Indioker, a ber, Indioker, zu lasai, zure bertsoa bidean da, baina teknologiarekin arazotxoak izaten ari gara, eta laster entzun ahal izango duzu. Abestuko dugu bestela, eh? Ez dizuet kontuan hartuko lasai, pelmada berdin-berdin emango dizuet, ja, ja, ja. Ni ver llorar a mi compadre, prefiero morir que seguir adelante si no te tengo a mi costado otra vez. Mesedez esan baietz, ametsetan goiezela hegazien, ta ni zure atzetik nau, ze beti nau zure bien. Ostirala da, goizak 11:21 ditu eguzkia Euskal Herri luze zabaleko espazio gehienetan, gaur temperaturak, barnekaldean, 24 eta 30 gradu bitartean ibiliko dira, eta tira, berotu egingo du egunak, Harritu egin da Oihana. Bai. Bai, ez nun espero hainbeste, 24, 30 esan dut. Ui, bai. Bai, bai, Nafarroako Erriberan esaterako Bai. gaur, temperaturak, ondo egingo du gora, ba, erreferentzia gisa Tafalla bera hartuko bagenu. Uda Gaur eguraldia. Bai, gaur temperaturak oraintxe 25eko sentsazio termikoa dago, baina gaur arratsaldeko 6etan 29 gradu izango dira bertan. Lasai, bihar fronte hotz batek zeharkatuko gaituela. Da dana goiti behera aldatu. Oineko behatz potolotik, buruko azken hileraino. Fronte hotz bat, euria, ibaiak urez beteta, beti dago zer irabazi hemen. Ai, beti biraua. Oihan arte eszenikoen agendari heldu behar diogu, ostirala da eta esan da bezala euria dator. Antzokietan sartzeko asteburu oso egokia aurretik entzuleok. Ba begira, gaur lekuren baten agian ja euri, ez dakit ze eguraldi egingo duen atsaldean, baina bueno, trajea ikusteko aukera izango dute Zumarragako Zelai Arizti aretora hurbiltzen direnek atxaldeko 4:15. Bakarrizketak eta mikro irekia ere eskainiko dira Gasteizko gauekoak aretoan, Leo Bueriberi eta Lander Baronaren eskutik. Nor naizen baneki lana ari da bere emanaldiak egiten eta Aulestin Adel, antzerki topaketak ospatzen dira beti aste santuan, ikastaroak eta gero antzerki emanaldiak eskaintzen dira, eta horren baitan gaur frontoian gaueko 9:30etan esan bezala nor naizen baneki. Eta igandean berriz Baigorriko plaza Xokon izango dira atxaldeko 6etan. Despotorropen bakarrizketa edo mikro irekia ireki moduko gaua ere Bilboko Hika Ateneoan eskainiko da atxaldeko 8:30etan eta dantza afrikarraz gozatzeko aukera izan dezakegu proposamen gisa Zarauzko modelo aretoan atxaldeko 7etan Kintxungi lanaren eskutik. Larunbaterako ere proposamen gutxi batzuk baditugu, nortasun agiria lana eskainiko du Zuhaitz Gurrutxagak Igorreko Lasarte aretoan atxaldeko 7etan, eta esan bezala Aulestin antzerki topaketak eta promesarik txikiena lana bertan izango da frontoian gaueko 9:30etan. Eta iganderako ere badugu proposamenen bat, etxea lana geuretik sortuakeko eta Iñaki Cizek zuzendu ez, baina idatzitako lana eta aktore bezala lanean ari da bertan, Iñigo Elorrieta eta Eneritz Sánchezekin batera, Juanba Berasategin Pasaian atxaldeko 7etan. Dantza ere badaukagu proposamen gisa iganderako Le Ballet de l'Opéra National du Capitole de Toulouse, Semiramis eta Don Juan ikuskizunak bi pieza eskainiko dituzte Donostiako Kursaalean atxaldeko 7etan. Eta proposamena baletetik dator, baina ez dute baleta entretenimendu gisa bakarrik ikustea nahi, beste zerbait gehiago bezala, eta bi koreografok sortu dute lan hau, bakoitzak pieza bat egin duelarik, eta bertan ziur aski, berezia izan daiteke horrelako balet baten lana hemen gure etxean ikustea. Hasta el último baile lana, Eba Guerreroren lan hau, Galdakaoko Torrezabal kulturgunean eskainiko da 7etan, eta maskaradak asteburu honetan Zuberako maskaradak Gameren izango dira. Gero euriak lurra du ernaltzen. Berrituz nigan. Pabelloi 6, arte eszenikoen sortzaileen elkartea. 2011an Bilboko Zorrozaurren Pabelloi 6 sortu zen, arte eszenikoei eskainitako espazio berria. Momentu hartan, dantza eta antzerki munduko 13 artista izan ziren ekimen honen bazkide sortzaile edo sustatzaileak, baina 200 artistatik gora izan ziren beraiekin batera beste bazkide sortzaileak Maribi Bilbao, Ander Lipus, Ramon Barea, Ane Pikaza, Getari Etxegarai, Lander Otaola eta zerrenda luze luzea. Sorkuntza laborategi izatea da bere ezaugarri nagusienetako bat, non diziplina ezberdinetako artistek euren lana elkarbanatu eta elkarrekin sortzeko espazioa duten. Horrez gain, askotan aipatu izan dugu agendan Pabelloi 6ko Gazte Antzerki Konpainia, zeinak 2015 urtetik bere sorkuntzak egiten dituen eta aktore profesional askoren kantera ere izan den. Ikastaroak, antzerki emanaldiak, jardunaldiak, denetarik egiten da bertan. Eta aurten antzerki arineko jardunaldien 13. edizioa ere ospatuko da. Apirilaren 10etik gaurtik maiatzaren 3ra bitarte, astebururo 4 antzerki pieza laburrez gozatzeko aukera izango dugu bertan. Horietako 5 euskaraz direlarik. Eta gaur, proiektu honen atzean dabilen pertsona batekin hitz egingo dugu. Egun on, Maite González. Egun on. Eta eskerrik asko, gonbidatzearren eta zure hitzengatik ere. Eskerrik asko zuri onartzeagatik, ze gaur esan dut, gaur bertan hasiko dituzuela jardunaldiak. Horrek esan nahi du dena prest duzuela asteburu honetarako behintzat? Ba bai, bueno, dena prest hori pentsatzen dugu, osea, atzo egon ginen, azken ikutuak ematen eta azken gauzak prestatzen, ja badaukagu dena hor, eskuliburuak, kamerinoak prest ere, kartelak, lonak, eta bueno, antxe azken entseguak daude egiten gaur goizean, eta arratsaldeko 7:30 hasiko dira jardunaldiak. Orduan gogotsu, imajinatzen dugu. Bai. Aipatu behar da, jardunaldi hauek Bilboko Udalaren kultura sailarekin, Bizkaiko Foru Aldundiarekin eta Kafe Bilbao edo tartean teatroarekin ere, bueno, elkarlanean pixkat egiten dituzuela, baina konta dezakezu pixkat, 13. edizioa esan dugu, nola hasi ziren jardunaldi hauek, antzerki arineko jardunaldi hauek? Hasi ziren, gure erara, beti bezala. Osea, ideia bat sortzen denean, egiten dugu, eta gero egin ondoren, pentsatzen dugu, nola hobetzea edo nola lortzea, laguntzak, hobetzeko jardunaldiak eta horrela. Orduan, hasieratik Ba, bai ikusi genuen ba, jardunaldiak interesgarriak zirela, bai publikoarentzat eta bai partaideentzat ere. Orduan ba hori ba, bilatu genuen laguntza eta horrela hasi ziren. Osea, lehenengo momentuan ia-ia pieza guztiak, osea, lehenengo eta bigarren edizioan, ba, ia-ia pieza guztiak gazteleraz izan ziren, eta jendea animatzen genuen, ba, guk, ba, zerbait egin nahi duzu, ba, hau daukagu, ez dakit zer, eta bai, ba, bultzatzea ere, ba, euskaraz sortzea ere, eta bueno, pixkanaka, ba, indarra hartu dute, eta nik uste dut momentu honetan, ba, ez dakit, erreferente bat direla edo zirkuitoan, nik uste dut. Baldintza batzuk, ez, bete behar dituzte pieza hauek pixka bat. Iraupena gutxienez 10 minutuko piezak izan behar dira, gehienez 20 minutukoak. Oker ez banago argi eta soinu aldetik, bertan dauden, ba, adibidez, argiztapena, ba, lanparak eta horrelakoak erabili behar dira, bi aktore izan behar dira gutxienez, eta bakarrizketarik ezin da egon. Zenbat lan aurkeztu dira aurtengoan, mesedez? Ba, aurten nik uste dut azken urteetan baino gutxiago jaso dugula, baina ia-ia 40 izan dira. Osea, ba, eskaera asko jaso ditugu, eta gainera ere dago beste baldintza bat, testuak estrenatu gabeak izan behar dira lehiaketan parte hartzeko. Orduan, ba, bueno, horrexegatik gaude super harro, ba, jasotzen ditugu, ba, testu pila, eta hori, ia-ia guztiak, ba, estrenatu gabeak. Batzuk ez dakite edo ez dute ondo irakurtzen oinarriak eta bidaltzen dute ja estrenatuta. Baina bueno, batzutan ere jasotzen ditugu batzuk estrenatuak eta ezin dira lehiaketan parte hartu, baina bueno, normalean, ba hori, 50, 90 artean edo jasotzen ditugu. Asko da, eh? Ze zaila. Bai. Bai, erabakia oso zaila da, bai. Erabakia nola egiten duzue? Zuen artean adosten da, ze badakit gero jardunaldietan epaimahai bat badagoela, ez? Sari batzuk ere banatzen dituzuelako, baina 50 edo 90etik, ba, azkenean guztira zenbat izango dira? 16 bat edo 4 asteburutan baldin badira, ez? Bai, 16, hori da. Ba, daukagu talde bat irakurtzen dutela ba, pieza guztiak, eta gero erabakitzea ba, zaila da. Zeren eta, ba, claro, badau, ba, testuak kalitate eduki behar du, edo zerbait berezia, edo, bueno, ba, gauza, halako gauza bat, baina gero ere, ba, urtero, aurten ez, baina urte batzuetan nabaritzen da como gai potente bat, eta ez dakit zenbat pieza, ba, adibidez, ba, osasun mentalari buruz, adibidez, no? Edo antzezleen bizitzari buruz, edo halako zeo zer. Eta orduan, ba, batzutan erabaki behar duzu ere gai ezberdinak edo. Ba, claro, gai desberdinak edukitzea, genero desberdinak edukitzea ere, ba, batzuk ez dakit umorea, hausnarketa, dramak edo horrela. Eta gero ba, batzuk ba hori dira testuko, bueno, testu antzezlanak edo beste batzuk antzerki gestuala, bai. Edo pixka bat clown, edo musika zuzenearekin, bueno, erabakia ez da bakarrik, ba hori, testua bai. Eta taldea, Zeren eta, bueno, baldintza batzuk ere hortik daude ere, bai. Aipatu dut sari batzuk banatzen direla, ez? Oker ez banago 5 daude, Alex Angulo antzerki arineko saria, lan onenari eta 3.000 euroko bueno, dirua jasotzen duena, Kriseilu saria, euskarazko lan onenarena eta 3.000 euro ere jasotzen dituena, Kafe Bar Bilbao produkzioari sari berezia, antzezle onenarena eta ikuslegoaren saria. Eta esan duzu, estreinatu gabekoak dira, baina nik entzuna dut bertan estreinatu diren lan hauetako askok gero ere saria jaso edo ez jaso ibilbidetxo bat ere egiten dutela, ez? Orduan bazarete ere abiapuntua pixka bat edo ireki egiten diezue lan hauei ibilbidea. Bai, bueno, ez dakit gu izan ginen edo ez. Bai, ere dago beste bat Gasteizen, 150 gramos bueno, ekitaldia edo, eta haiek daramate 14 urte, uste dut. Osea, gu bat baino gehiago, urte bat baino gehiago, eta hori, ba, ez dakit, baina zirkuitoa bai badago. Eta orduan, batzutan, ba, claro, jardunaldiak hilabete oso batean irauten dira, eta orduan batzuk elkartzen dira pabellon 6an beste talde batzuekin, eta horrela, eta batzuetan saltzen dute como pack bat, adibidez, ba, gurea, zurea, eta ez dakit norena, eta saltzen dute como horrela festivaletan edo jaialdietan, eta orduan, ba bai, zirkuitoa badago, bai. Ze ondo. Eta hori, ez da beharrezkoa irabaztea, nik uste dut, como pabellon 6an egon dira jardunaldietan, eta orduan hori bai, como ez dakit, zigilu bat dauka edo, bueno, ez dakit, eta bai, gero ba, boloak lortzen dute, bai. Eta epaimahaia nork osatuko du aurtengoan, edo urtero aldatzen joaten zarete edo? Bai, urtengoa desberdina da, baina sekretua da. Ah, ezin da jakin, ados, ondo dago hori, ondo dago. Bai, Oihana, beti egiten dituzu galdera horiek. Bai. Ez dakit zenbat aldiz, erantzun dizuten sekretua da. Zuk beti jakin nahi duzu, kontatu ezin dena. Bai. Bueno, eta jende guztia nahi du jakitea, eh? Osea, ni batzutan, osea, ni naiz como super, ez dakit, ez dut ezer esan, osea, super sekretua mantentzen dut, eta hori, eta zergaitik sekretua da, gero bai, ja galetan, sari banaketaren galan, ba, aurkezten da, eta esaten dugu, ba, nortzuk diren aurten, eta hori, osea, esango dugu nortzuk izango diren, eta hori. Baina zergaitik ez. Azken momentu hontan, osea, azken urte hontan, ez dakit, ba, pandemiatik aurrera edo, ba, Zorrozaurre zonaldea ez dago oso eroso, ba, mugitzeko. Baina lehenengo momentuan, antzezlan laburrak, leku desberdinetan, auzoko leku desberdinetan egin ziren. Ba, autobus batean, barruan, edo sukalde batean, edo atari batean, horrela. Eta orduan, jende gutxi, osea, pase gehiago eduki zuten, baina jende gutxiago bakoitzean, ez? Bai, 20 pertsona inguru edo horrela. Eta orduan, claro, 20 pertsona zure inguruan, leku txiki batean, eta zu badakizu nor den epaimahaikide hori zure aurrean, ba, pixka bat, ba, gogorra zen. Orduan erabaki genuen hori, sekretua izatea, eta beti dago como porrilla bat, nik uste dut hau dela edo hau edo Bueno, emozioa ere ematen dio horrek, ez? Bai, baina sekretua da. Bai, beti saiatzen dugu, ba, ez dakit, como berdina orokorrean izatea. Osea, bai badago pabellon 6ko kide bat, badago komunikazio, kultura komunikazio arloan dagoen pertsona bat, agian zuek hurrengo urtean edo. Bai, eta gero, ba, antzezle edo zuzendari edo holako bat, bazkide, pabellon 6ko bazkide bat ere, eta bueno, ba, ia, ba, perfilak berdinak dira, baina bueno, ba, aldatzen dira. Esan duzu garai batean, ai, barkatu, Barkatu ez, batzuk emakumeak eta gizonak, gazteak, helduak, osea, Bai, pixka bat como nahasketa bat, bat, bai. Aipatu duzu hori, ez, espazio ezberdinetan hasi zinetela egiten, autobusean, 20 pertsona agian, orain zenbat ikusle sar daitezke, joan daitezke, eta zer egin behar dute ikusle hauek asteburu honetan adibidez joateko, edo non lortu ditzakete sarrerak? Bale, ba, momentu honetan, osea, lehenengo momentuan esan dizut bezala, lekuak desberdinak ziren, eta publikoa mugitzen zen, osea, mugitzen ziren, ba, hemendik hara, no? Bai. Piezak ikusteko. Momentu honetan, dena gertatzen da eszenatokian. Orduan, publikoa ez da aldatzen, publikoa eserita dago bere butakan, eta teloia ixten da eta irekitzen da, eta aldatzen da barruan dagoena. Bale? Orduan, nola da, aforoa, ba, aurten izango da, ba, daukaguna, 112 butakak. Aha, ados, perfecto. Eta hori da, como, ba, hori kopurua, eta gero esan didazu, nola lortu bonoak, edo Bai, hori da, ze bonoen bidez egiten duzue, ezta? Eta astebururo uste dut, bueno, zu kontatu hobeto bai. Bai, ba, daukagu bi bono desberdin. Bata da, lau piezak ikusteko, bonu bat, eta orduan, bonu hori posiblea da lortzea edo erreserbatzea webgunetik edo bestela takilla bertan. 17 euro kostatzen da. Eta hori da, lau piezak ikusteko. Bai. Lehenengo ikusten da bi piezak jarraian, gero HD txiki bat, ba, ez dakit, ba, komentatzeko edo zeo zer hartzeko, komunera joateko eta horrela, eta gero, beste bi pieza jarraian. Orduan, hori da lau piezak ikusteko, ba, bonoa, eta gero daukagu, ere, ba, bi piezak ikusteko bonuak, baina itxita daude. Osea, ez da posible hau eta hau ikustea. Ez, bakarrik posiblea da lehenengo biak ikustea edo, azkenengo biak ikustea. Ah, ados. Orduan, horiek daukate prezioa da 10 euro, daukaten prezioa hori, 10 euro da, eta, hauek bakarrik, bueno, posiblea da erostea takilan. Aha, ados. Orduan, hori, eta beti egongo dira, batzutan, begira, esaten dizut, zeren eta biharko aurre salmenta edo, lau piezak, ikusteko, aurre salmenta, ba, agortu da. Ah, bai, begira. Bai, bai, bai. Baina egongo dira takilan, osea, aurre beti gordetzen duzue. Oh, bai, bai, beti gordetzen dugu zeo zer, ba, takila bertan, edukitzea. Osea, aurkitzea, bai. Oso ondo, orduan, asteburu honetan baditugu lau proposamen, eta aipatu dugu 16 izango dira asteburu bakoitzean lau, eta esan duzu 5 direla aurtengo euskarazko lanak. Aipatu egingo ditut, Agur Ben-Hur, kuadrillen inguruan hitz egiten duen lantxo bat, Diamante Gordina, abeslaria hortxe eszenarioan abesteko prest dago, baino arazo teknikoren bat edo traumaren bat hor agertuko zaigu, fedegabeko odolkia, moralaren dilema etikoari buruzkoa, eta hau da asteburu honetan ikusgai egongo den euskarazko lana. Goiuri arazo badugu, guk hemen Goiuri dugu, eta bera konpontzen dizkigu arazo guztiak beti, eh? Goiuri arazo badugu! Harrituta nago izenburu honekin, bizitza guztia entzuten nola da zure izena Goiuri? Ah, ze izen arraroa. Ba, hori entzuten aritu naiz eta orain badaukat nere izenarekin obra bat. Bai, ba, nahi, bai, barkatu, Baina nahi baduzu irakurri, hau, nola da, webgune batean dago argitaratuta, zeren eta hau irabazi zuen, Café Bilbao saria, ez da? Café Bilbao tartean teatroaren saria, eta orduan beti daukate hor webgune argitaratu egiten dituzte. Baduzu, Bai, nahi baduzu, ba, irakurri. Ah, bai. Eta azken lana Nonato eta Aborta. Lan honi buruz orain pixka bat bere protagonistetako batekin hitz egingo dugu, baina Maite, zuri eskerrak eman behar dizkizugu tarte hau hartzeagatik eta gonbidatu nahi baduzu bihar esan duzu aurre salmenta ja hortxe, baina bueno, anima dadila jendea edo zer esango zenioke jendeari. Ba, egia esan planazo bat da, osea, ez da, osea, agian txarto dago nik esatea, baina planazo bat da, ba, adibidez, bueno, asteburuan agian ez daukagu eguraldi ona, baina, bueno, daukagu aukera, ba, Zorrozaurrera edo Deustoko Erriberara, ba, oinez joatea, paseotxo bat ematen, eta horrela, eta gero erabaki, ba, zer ikustea, 2, 4 edo 2 gaur eta beste 2 beste egun batean, daukagu ere igandean como vermú saioa edo 12etan, orduan, bueno, ba, plan desberdina da, ba hori, antzerki arin batzuk ikustea eta gero ez dakit marianito bat hartzea eta gero ja etxera, edo, bueno, nik uste dut ondo dago zeren eta zuk ba, zinemetan, osea, zinema gertatzen dena, ba, laburmetraiarekin edo gastronomian pintxoekin, ba, kuskuseatzen, aukeratzen duzu hau eta ez dakit zer, eta 20 minututan, ba, ez dakit, agian negar egingo duzu, edo parte batzuk botako duzu, edo hausnarketa batzuekin joango zara etxera, eta orduan ikuste dut, ba hori, plan ezin hobea dela, bai. Nik ze esango dizut, plan bikaina iruditzen zaidala eta gustora joango nintzatekeela. Ego, Juri? Bazenekin, ezta? 9.30, uda asteratoan. Ba, mila esker Maite, gurekin izateagatik, eta oso ondo joan daitezela aurtengo jardunaldiak, eta izango dugu seguru beste momenturen baten ere zuekin hitz egiteko aukera. Ba, eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Maite González, Pabiloi 6 arte eszenikoen sortzaileen elkarteko kidearekin egin ditugu azken minutuak eta beste sortzaile batekin egingo ditugu hurrengoak, baina, badaukagu zuekin elkarbanatzeko beste zerbait ze gertatzen da. Indiokerrek leporatu digula, gure entzule finenetako batek leporatu digu, ba, bere urteak direla, eta ez dugula zoriondu, baina gure entzule beste fin batek esan du lasai, hau erraz konponduko dugu, eta Gorka Santestebanen bertsoa daukagu berarentzat. Ea ba, entzuten dugun behar bezala, ze hemen dauzkat Peio Reparaz eta Gorka Santesteban, bi mutil katxarro, biak batera entzun nahien. Indioker, Iker, Iker, gaur bere urtea dira, zituenen pasta onena, Oreretan dago lekua, ondo pasa, Indioker, edo Iker, Iker, uztaien behintzat, jaialdi polit, antolatzen duzuen, ea saltzen naizen. Ea ba agertzen den, azaltzen den Gorka Santesteban Indiorrock jaialdi zoragarri hortara, Indiokerrekin ere tarte hartu beharko dugu denboraldia amaitu aurretik, ba uztailean izango den jaialdi horren inguruan aritzeko. Beraz, bueno, ba hortxe, Indioker zorionak, baina guk telefonaren bestaldean badugu gure hurrengo gonbidatua bien bitartean. 13 minutu eguerdiko 12etarako kafe hartzen ari gara, baina badirudi honek itzuliaren abiadura badaramala, mendatez mendate, helmuga marrara iristen ari garelako. Eta Oihan Maritorenak ere ba aurkeztuko dizu gure hurrengo gonbidatua. Indartuta bat egin dugu hemen. Bueno, merezi duen aurkezpen dotorea egingo dio datorren ikasturtean, ondo iruditzen bazaizu, Ondo, kafe hutsa hartzera etorriko delako. Hori da, bai, ze uste dut hor, hola, pulamentuz egingo dugula. Izan genuen zinemaldian, hola, tartetxo bat ere, baina bueno, gaur ekarri dugu Garazi Urkola aktorea, bera esan bezala, ba, Pabillon 6en izango delako, lan batekin oraindik denbora badauka, maiatzean izango delako, maiatzaren 1, 2 eta 3ko azken asteburu hortan, baina hementxe dago, gurekin. Egun on, Garazi. On, kaixo. Ze muzea ondo? Ondo, hementxe, bai. Testu bat errepasatuta horixe. Ah, begira, baina esan behar nuen, aipatu dut hori gaur hasiko dira jardunaldiak eta zuen kasuan azken asteburuan izango zarete bertan, Bilbon, baina dagoeneko lana nola dago? Kontaiguzu pixka bat ja guztiz entseiatua duzuen, ari zareten, testu hori ote den errepasatzen ari zaren, agian besteren bada ere bai. Bai, testu honekin nabil, eta bueno, testua, bueno, aurkeztu zenerako ja osatuta zegon, eta gu ja hasi gea lehen entseguekin. Irakurketa eta eginda daukagu, eta lehen entseguren bate baita egin dugu, eta datorren astetik aurrera ja astero, ba, gehiotan geatzen hasiko gea, ba, maiatzak bateako prest egoteko. Testuaren egilea eta zuzendaria Ibai Aristegi Ziaran da, eta aktore lanetan eta oholtzan izango zarete zu, eta Xanti Korkostegi. Lana esan dugu, nonato eta aborto. Ez dut esan oker ez banago zeri buruzkoa den gaia, nahiago dudalako zuk ea zer konta dezakezun lan honi buruz. Oso ondo. Bai, nonato eta aborta izena du, eta bueno, abiapuntu bezala, bueno, itxarongela bat dago, eta dena itxarongela baten gertatzen da, eta bertan dago, batetik, asko desiratzen duten, baina kontzebitu ez duten haur baten arima, ente edo, bueno, helako bat, eta bestetik, kontzebitu duten, baina desiratzen ez duten arima, ente edo, bueno, holako, dana dalakoa. Eta Bai, bien artean hor topo egiten dute, bi, arima hauek edo. Ah, jakin daiteke zu zein zaren edo akaso hori nahiago duzue, ez dakit, Bai, ikus- ni izango nintzake aborta dala, ba, kontzebitu duten, baina desiratzen ez duten, ba, bueno, pertsona honen arima. Eta nolakoa izaten ari da prozesua edo nola sortzen ari zara pertsonaia? Ez dakit Ibaik agian oso garbi zuen edo argi zer nahi zuen bakoitzaren aldetik edo pixka bat zuek utzi zaituzte aske edo nola izaten ari da hori? Ba, bueno, oraingoz esploratzen ari gea baita, nondikan joko dun, egia esan interesgarria ari da izaten, ze bueno, ba, ez dakit niretzat behintzat lehenengo aldia da inoiz jaio gabeko norbait, interpretatzen dutela, eta Xantintzat ere baita pentsatzen dut, baina dibertigarria da, testua badauka ere gaina jokua eta gauza desberdinetaz hitz egiten da, gaina ba, horixe, ikuspuntu batetik, ba, igual orain arte ez ginena topatu edo, bueno, ba, bere joko ematen dio. Orduan, ba, bueno, oraingoz pertsonaia aldetik eta, ba, bilatzen eta esploratzen eta toki berriak ikusten. Ze polita ez, erronka esaten zenuna ez, arima bat zara azkenean ez, edo jaio ez den hori eta hori nola gorpuztu gorputza berez ez dagoen horretan ez, edo berezia izango da seguraski bilaketa hori. Bai. Bai. Bai, seguru nik asko emango diogu gero guretikan edo pertsona izate hontatikan, baina bueno, jolasten ere saiatuko ga horrekin. Jardunaldietako antolatzaileetako batekin, Maiterekin aritu gara hizketan, eta berak aipatzen zigun, lan asko aurkezten direla eta horietatik batzuk aukeratu behar jakina, eta bueno, ezaugarri ezberdinen arabera, aukeratzen direla, generoa ere, ez, badagoela, ba, ze, hausnarketa izan daitekeen, edo zuen kasuan, zuenak badu gehiago umoretik, edo ze nondik bideratzen da? Ba, umoretik dauka dexente nik uste, eta bueno, bai, gero hausnarketak ere, osea, egia da, tonoa nahiko umoretik dala, baina bueno, ba, gai nahiko sakonak ere lantzen diala. Baina bai, orokorrean. Zenbat iraungo duen, oraindik ez duzue jakingo seguraski, ez duzuelako, ez? Altxatu edo esaten dena. Esan dugu gutxienez 10 minutuko piezak direla, baina gehienez 20 minutukoak. Horrek zuri, ez dakit, erronka edo suposatzen dizu batzuetan pieza motzagoak, bueno, kontzentratuago egon daiteke dana, edo ordubeteko ikuskizun baten, zu nola sentitzen zara eroso? Guztien, imajinatzen dut. Bai, eroso denekin egia da desberdina dala edo erronka desberdina dala, ba, igual, ba, horren denbora gutxin, ba, guztia kontatzea edo eboluzio bat edo ematea, baina bai, eroso baita, gogoakin. Gaztea zara, baina ari zara azkenaldian antzerkian tope, beste arlo batzuetan ere, sorkuntzan ere, ez da, podcasten batean, eta momentu honetan eskuartean zenbat proiekturekin zabiltza? Ba, oaintxe, bi antzezlanekin ari naiz, biran, eta, bueno, antzezlan berri bat entseatzen hasiko naiz laster, eta holaxe eta sorkuntza berri batzuk, ba, bueno, saiatzen abiarazten, baina horiek oraindikan, ideia modun, eta, bueno, Bideratzen hasita, baina hortxen goaz. Askorentzat Garazi Urkola, bueno, gu ez dakit ume askok eta entzungo gaituzte, baina gurasoek agian bai, eta ezagutuko dute, ba, Goazenetik, ez? Seguraski Oihaneren pertsonaia gorpuzten duelako, eta esan duzu orain beste antzezlan batekin ere bazabiltzala, hori da udazkenean estreinatuko den antzezlana? Hori da, bai. Bale, nik horren harira ekarri nahi dut hona, eh? Osea, que Garazi gordeko dugu ostiraltxo bat, bueno, jarraitzen badut, nik ez dakit hemen botatzen dut hola, baina jarraitzen badugu. Osea, esango dizut, 1160garrena osatu badugu gaur, datorren denboraldian, 1500garrena osatuko dugu. Iritsiko ginateke 500garrenera? Nik esango nuke baietz. Nik uste dut, Jo, ez ia zorionak. 160garrena jarri dugu gaur, baina Ez dela? Orain arraro egiten zait. Bai, hau da. Milagarren saiotik soilik 160 pasa dira. 160 saio egin ditugu. 20 saio hilabeteko, kontuan izan da denboraldi amaieran egin genuela, ba, iraila, urria, azaroa, abendua, urtarrila, otsaila eta martxoa 7 bider 20, 140 dira. Eta ba, batzuk gehiago badira, ze apirilak 10 ditu gaur. Orduan, 500era iritsiko ginateke? A ber. Hortxe, hortxe, eh? A ber, goazen ikusten, goazen kontuak egitea. bai. Garaziz, igual 500garren hortan ere, 1500garren hortan ere, jake ari garen, Garazi Urkola engainatu behar dugu Noski, bo, honek, Ai, bueno, ba, hori, aizu. Nik uste aurten denboraldiak eramango gaituela, hilabete honek eramango gaituela 1100 eta 1400, ez? 1180ra, 1400 maiatzean, ez, denboraldia bukatuko dugula 1400en. Igual ez digu emango, eh? 200 egin baldin baditugu iazko ekainetik, ez? Bai, 10 hilabetez Ostiral gehiago, ostiral gehiago. 10 hilabetez egiten dugu bigarren kafea, 200 eta aurten beste, bai, ez du emango ez. Katxiz, ezin dugu aurreratu. Bueno, Bueno, baina, gonbidapena egingo diogu bai. Bai, jakina, jakina. Bueno, Bueno, hori- hala ere pozik. Nik gonbidapena bai, bai. Gutxi goiz ere ez dut inporta. Nik Garazi ezagutzen dut amak lanean elkarrekin gabiltzalako eta pertsonalki, ba, bertan berarekin lan egiteko aukera izan dudalako edo dudalako, eta egia esan gozada bada berarekin lan egitea. Ez dakizue nola ikasi zuen testua, ze ordezkapen bat egitera sartu zen, baino tita baten gu baino hobeto daki, berak salbatzen gaitu askotan, esaten duzu, ai ama, hortxe dago Garazi, jak, atera egiten gaitu. Baina bueno, orain nonato eta aborta lanari buruz ari gara, maiatzaren 1, 2 eta 3an izango zarete Bilboko Pabellon 6, Xanti eta zu, eta nola gonbidatu dezakegu jendea lan hau ikustera? Egia da oraindik hortxe zabiltzatela, baina bueno, badakizuela zer den, ez, azken batean, eta nola animatuko dugu? Jo, ba, bueno, nik esango nuke jendeai, ba, aukera daukaten nahi behintzat gerturatzeko, eta bueno, ba, zerbait desberdina, edo bueno, desberdina ez dakit, baina bai, zerbait berezia izan daitekela. 3 egun horietan egingo dala oraingoz, beraz aukera hoi aprobetxatu behar dala. Hortaz aparte gaina antzezlan gehiago ere baita ikusteko aukera edukiko dutela egun berdinetan eta bueno, ba esperientzia polita izatea da. Pabellonen, ba, hoixen, antzezlan hauek ikustea, beraz, bai, ez dakit gu behintzat gure aldetikan alde on guztia jarriko dugu, alde on hoberen ingo dugu, eta bueno, ba, gozatzea. Zu egona zara bertan ikusle bezala? Bai, bai, askotan izan naiz ikusle bezala, eta bai. Eta nola ikusten duzu horrelako jardunaldiak eta egitea? Jo, bai, egia esan oso ondo. Osea, ni beti orain arte kanpotikan bizitu dut, baina bai, iruditzen zait beti, osea, como, ba, plaza polita dala. Ba, antzerki laburrei ere beraien tokia emateko, jende desberdina parte hartzeko, aurpegi berriak eta testu berriak ezagutzeko, eta, bueno, ba, baita kultura bizitzeko, la hilabete batez astebururo, ez balen bakazu planik, beti dakizu, hoi dagoela behintzat. Eta bai, ondo do. Bai. Gero pentsatzen dut zuen nahia izango dela antzerki hau ere beste zirkuito batean edo, bueno, mugitzen hastea, ezta? Baduzu horretarako asmorik edo pixka bat behin antzezlana taularatu ondoren erabakiko dira horrelakoak? Ba, bai, oraingoz uste pixka bat aurrerago begiratuko dela, bueno, igual Ibaiek, sortzaileak, osea, idazleak, idoilariak, ja badauzka gauza batzuk buruan, baina, bueno, oraingoz behintzat, hau daukagu, maiatzak bat, bi eta hirukoa, eta ja hortik aurrera joango ga ikusten. Ba, eskerrik asko Garazi. Bai, hemen, Goiurik Zuei. chat GPT jarri du lanean. Eta kalkulua egiteko? Eta chat G P T-ek dio, 2027ko, alegia datorren urteko, abenduaren 2an. Bai, ez. Baina hor egongo da, dantza txikiren bat, ba, jaiegunen bat kontuan hartu ez duelako, zubiren bat, Durangoko azokan saio gehiago egiten ditugulako asteburuan, eta bar, Baina hori ibiliko da, Durangoko azokaren giroan tokatuko da, edo Euskararen nazioarteko egunean, nola daki. Ba, ze polita. Polita Bai, biak ala litzateke. biak. Bueno, ba, dana-danakoarekin datorren urtean, baina ez bueno, datorren kurtsoan, bai. Hori da. Ez. Nahasten ari Bai, zarete. bi denboraldi barru izango da, hori da. 27, 28 denboraldiaren hasieran. Garazi Urkola, besarkada handi handi bat eta laster arte esandakoa ikusiko dugu elkar, oholtza, kontzertu edota kalixkinetan, baina ba, kafe hutsa ere hartuko dugu datorren denboraldian zurekin. Oso ondo, ba, eskerrik asko. Zaindu asko. Bana zuentzat baita. Agur. Eskerrik asko, agur. De fotos penjades al Facebook i un pòster de mi redregat, una entrada. Inventari Mireia Vives eta Borja Penalba, Xiomara Abellorekin batera, ba hementxe gaurko saioa agurtzeko izango dugun kantua. Oihana Maritorenak be datorren ostiralera arte. Datorren ostiralera arte. Kroketa momentua dugu orain. Bai! Goiuri Ezeiza Arandia zu astelehenera arte. Bale. Eta entzuleok zuek, ba, gaur arratsaldera arte, ze hemen hizketan ari zaizuen honek eta Julen Goikoetxea Orbegozok, ba, itzulia kontatuko dizue arratsaldeko 4etatik 6etara. Eta gurekin Naia Mondarain, Laboral Kutxa taldeko ziklista profesionala izango dugu, Xabi Arrieta lankidea ere bai, eta etapa ikusgarria Eibarren amaituko dena, etapa erregina eta itzulia pil-pilean. Zaindu asko, musuak eta gero arte! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea.